Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Bon dia y benvinguts. Us convidem a prendre el segon café del dia. Gaurko kafea Valentzieraz, gaurko egunez duela 3 urte zendu zelako Rosa Balaguer Oltra, valentziar kazetaria, irratian eta telebistan valentzieraz hitz egiten aitzindaria. Eta guk maite ditugu hizkuntza gutxituen alde lan egiten duten pertsonak, bereziki irratian aritzen badira. Bizkala radio. Una intemperia dins del cos on jo vull dormir i sé que em pots abrigar i sé que puc abrigar Iepa. Bai, maite ditugu hizkuntza zapalduak eta maite dugu bereziki gure hizkuntza zapaldua. Gure aurretik beste askok egin zuten bezala, gaurko egunez zendu zen Rosa Maria Artza Azueta euskaltzale eta ekintzaia. 1910 euskaltzaindian hasi zen idazkari lanetan, eta 1917 aurrera erakundearen liburuen banaketa eta salmenta bere gain izan zuen. Baina bere euskaltzaletasuna haratago zijoan, Durangoko Gerediaga elkarteko bazkide izan zen, eta 2 urtetan zuzendaritzakide eta jurretako ordezkari. Elkarte horretan lan ugaritan parteide izan zen, ez bakarrik liburu azokan, baita eskualdetako herrietan zehar egindako lan askotan ere. Kirikino sailean, ikastola koordinaketan eta abarretan, basoen erreklamazioetan zerakoetan. Hirien burrumba hagotzen jendetza amets zipilduak zapalduen hausikia buskaturik bat egin nahi baimen Bakamen baten eske. Maite dugu abestia eta maite dugu jendea libreki maite duen jendea. Gaurko egunez hil zen Ann Walker, ingeles lurjabea. 1854 zen. Baina zergatik da ezaguna Walker? Bere ezkontzarengatik. 1834an, 20 urte lehenago, bere bikotearekin, Anne Listerrekin ezkondu zen Yorkeko Irutasun Santuaren elizan. Legezko aitortzari gabe noski, bi emakumeren artean izandako ezagutzen den lehen ezkontza omen da Lister eta Walkerrena. Elkarrekin bizitzera joan ziren, baina Lister gazte zendu zen 49 urterekin. Urte asko pasa dira, baina hala ere, ezkondu ziren eliza horrek hortzadar koloreko plaka oroigarri badu orain. Arau ez bizitzea da kartzela arrotasunez dioz nik ez dut nahi normala izan sentitu eskiez pentsa endezke buruak bihurtzak behar duegan zer gaitik bizi beste nahietan izan gaitezen orbera garena. Eta libreki maitatzeaz eta norbera izateaz asko zekien Xanti Vicente Altxu Madelonek LGBTI plus pertsonen eskubiden aldeko ekintzailea 2006ko otsailaren 25ean hil zen. Euskal Herrian LGBTIQ plus pertsonen eskubiden aldeko borrokan aritu zen lehen aktivistetakoa izan zen. Polizia Nazionalak Francis hil zuenean giroa asko zikindu zen. Eta 1982ko abenduaren 21ean, Xanti 2 orduz bahitua izan zen errenterian. Bahiketa horretan gorputza kristalez markatu eta jipoitu egin zuten. Gipuzkoako egamen sortzaileetako bat izan zen, gizarte arriskugarritasuna izeneko legearen aurka eta apostasiaren alde egin zuen. Eta mugimenduak eginiko jardueretan aurpegi ezagunenetako bat izan da. Estatu espainoleko askapen homosexualerako mugimenduan ere parte hartu zuen. Guapo zauden amak zizun esan ama apo ez apa erantzun zen ezan
naizta ezenekien guapa esaten, neska zinela argi jakin zen ezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printze. Eta maite ditugu musikarekin borrokak irabazen dituzten pertsonak 2001ko otsailaren 25ean Negu Gorriak taldeak azken kontzertu eman zuen Donostiako Belodromoan. Galindo Intxaurrondoko kuarteleko komandanteak ustelkeria kantuagatik jarritako salaketaren ondorioz epaiketa izan zuen taldeak eta esan ozenki zigilua desagertzear egon zen. Epaiketa irabazi zutela ospatzeko 1986tik geldirik zegoen taldea Oltzara itzuli zen 3 kontzertu emateko Selekta kolektiboarekin eta banda basotirekin batera Baionan eta Donostian. Frankoren garaitik estatu mailan abesti baten letragatik salatu izan zen lehenengo taldea izan zen Negu Gorriak. Etzen, azkena izango tamalez. Baina garaipena ospatzeko bidelagun guztiei eskerona adierazteko eta taldeak merezi bezala agur esateko geurea da garaipena izeneko emanaldiak antolatu zituzten. Kolore bizia, arrazakeriaren kontra, kolore guztia, fasismoaren kontra, kolore bizia, xenofobiaren kontra, kolore guztia, batzukeriaren kontra, hauzeka, arrazakeriaren kontra, manifestazioa zeren eta lukeziari eskainila izan. Donostiako Belodromoan izan zela kontzertu hura esan duzu, ezta? Bai. Belodromoa, Bai. bizikletak, Ai. uzten didazue esaten txirrindularitza maite dugula. Aski hemen bizileta beti dira ongi etorriak. Hemen doa zerrenda, gaurko egunez jaio zen Pello Bilbao López de Armentia txirrindularia. Bueno, eta esan beharra dago, gainera, 2020 ez geroztik Team Barin Victoriosen dagoela, eta sare sozialetan Team Barin Victoriosek zetaken eguzkilorea jarri duela abestio ez dela, neomakekin kantatzen. Baina ez da bakarra, Usua Ostolaza, Gipuzkoar fisioterapeuta, triatloi, duatroilaria, baina batez ere, azken urte hauetan ziklismoan buru belarri, diarduen, uste dute, euskal ziklismoaren etorkizuneko, bueno, edo orainaldiko, ziklista puska, eta gehiago baditu. Bai, noski, Xavier Mikel Azparren besteren artean Gipuzkoa txirrindularia 2021 geroztik txirrindulari profesionala eta gaur egun eskot Q56.5 taldean dabilena. Eta Jose Antonio González Linares, Espainiar txirrindularioia 4 aldiz Euskal Herriko itzuliaren irabazlea. Septiembre ya está aquí, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Aizue, eta ez dugu aipatu oraindik. Zer? Badakizu 7 planeta lerrokatuko direla datorren ostiralean, eta ez dela horrelakorik izango 278 urte barrura arte. Akaso iritsiko gara? Agian bai, nik entzun dute, Merkurio, Kartizarrak, Marte, Jupiter, Saturnok, Uranok eta Neptunok lerro ikusgarri bat osatuko dutela, eta eguzki sistemaren ikuspegi lilunagarria osatuko dutela. Eta esan bezala, ez da berriz gertatuko 2082 urtera arte. Beraz, seguraldia laguntzen badu, Otsailaren 28ko gaua, aztezina izango da, eta bereziki ostiralmea denez, parrandan egongo direntzat, aproposa. Parranda, Badatu zinauteriak bai, baina itxaron parrandarekin, ze txistorra usaia Dario zoriontasunari eta ni urduri jartzen hasi naiz. Geldik hemen, oraindik ere, ez dira hasi festak Tolosan. Beraz, txintxo, lanera. Esaldi hori plagio zen. Txistorra usaia Dario zoriontasunari? Entzuleok, aste artea da gaur eta otsailako 25 ditu. Bagoaz dantzara. Ongi etorri! Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbeo honan. Eta zuei ere. Julen Goikoetxe Orbeo txistorra usaina dari horretan egiten du tuntunka. Espero dut esaldia harrapatu baino garaizago ibiltzea kontzertuetan, ze bestela Kosta zaio, martxe eskaxa daramazu.
Goiuri gorentxe Pink Lady pegatinat eman dit. Goiuri zaiz arandia, unon. Egunon. Ai, parranda usaina dario bizitzari, bai. Txistora, osea. Eta izketan ari zaizuen hau entzuleok inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 9 eta 28 du goizak 10 eta 17 minutu, otsaiak 25, gu 3, hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Alboan duzu nitzali xilura, zergatik ote duzu ekarri etxera. Igaiten bazaizkizu zalantzak burura, erantzunik ez zaio jautsiko mihira. Maitasuna feretan errez duelea, ne hori zuzendua ez deno berea. Horrela abiatu nahi genuen gaurko bigarren kafea Ekilan Berten itzalarekin eta noski gure maite duten tartearekin. Txatera behira jarriko gara, Edita Brokosek egunon esan du, eta musu abiatu dugu, baina Edita Brokosekin ere, egin barko dugu inoiz pulamentua, ze non bizi zara Edita Brokos? Konta iguzu zerbait. Hemen, Gorkak egunon, haze alkandora polita. Gaixo atzo lagun batek, txila bautzi zidan, osteguneako selfie egingo dugu. Oso ondo, Oso ondo. Ze, ez da mozorrotuta etorri behar, ostegunean Tolosara. Ez, eta ez da ostiralen, eta ez da larun batean ere. Noski, eta jendea batzutan etortzen da. Beraz, mendik abixua. Igandean mozorrotu, Astrenen mozorrotu. Beraz, teknikoki txilaba jaztea ez da mozorrotzea. Ez da mozorrotzea. Vale. Ez, galdera da, ez da... Ez da mozorrotzea. Txilabarekin etortzea, ez da mozorrotzea. Ez da hor, pixkat, erdibideko zerbait. Hori ba. Egokitzapen kultural. Bai. Bilgunean ikusi zatut bakarrik badakizu. Eta Gorkak dio, atento kultur zastea. Nire maite duta da, bapatean ormaiztegin Julen Goikoetxea topatzea, juhu! Ostiralean. Aizue, alkolea abestia ze abesti puxka, hori ere egin genuen. Eta segilago dio hemen, 1000. saiorako egin dezakegu abesti bat, Inigo pianoa, Oiana dantzan, Goiuri bajoan, eta Alkubila trompeta eta Julen bajoa. Txistorra usaina, Dario. Gorra. Ostegunean txistorra egongo da, dio Gorkak. Bai, noski. Eta nota jarraizkigu, Julenek 12, Inigok 12, Goiurik 10, hartuko du txistorra, Julen, abertze abesten do honek. Bueno, zornotzan bizi dela Edita Brokos. Ara, badaki gozore gehiago. Ara, esarkada bat zornotzara orduan. Bizitza bat daramagu, gelditu makinak. Eta maite duten tartearekin abiatuko du, gaurko saioa esan da bezala, Julen Goikoetxea Orbegozok kontatzen badigu, zinen berea. Kontatuko dizuet, maite dut ez batekin ator, eta etze bat ere gustatzen, da errespetu falta bat ere iruditzen zait, bilera batera joan, eta jendea, bileran hitz egiten ari denari, ez da kaso egiten edo ez, baina era mugikorrarekin egoten denean.
bilera handietan, askotan gertatzen da, ez batzuk entzutera bakarrik joaten dire edo joaten gara, tokatzen delako, batzutan entzuten bakarrik egotea, bilera jende gutxi dagoen bileretan, eta esan beharrekoak denak esan behar dituztenean, eta ez dakit zerbait eztabaidatu edo behar denean, mugikorra atera eta mugikorrarekin dabilen jende horre, apur bat urduri ere jartzen hau, ze ez dakizu kaso egiten ari zaizkizun, etzaizkizunari, akaso ez dago kaso egin beharrik ere, ez dakit, hitz egiten ari denarentzat ez da eroso, ez, parean duena mugikorrarekin ikustea, eta gero askotan izaten da gainera, ez, beraiek hitz egiten ari denean, zuk zentzu guztia jarri behar dituzu beraiei kaso egiten, eta gero zuari zarenean, telefonorekin ari direra bat, eta sentsazio desatsegina izaten da, eta horixe, ez dut maite. Ekoizpenaren esklabu, bizitza bat daramagu. Goiuri ez izarandia, ikusten du gure gaurko kolaboratzaileak arazo ditu lolkiekin. Den ondo leire. Listo. Vale, mikrofono erbizia daltxarrako duzu. Hor egon den azkena zu baino txikiua zen, garbi dago. Zein esparrutan. Goiuri ez izarandia, zein da zure maite duta? Ez dakite aipatu dudan. Leireren arazak ez direla bukatu aulkiarekin. Claro, ez dauzkagu moño-friendlyak diren aurikularrak. Ez dia moño-friendly. Zoze pentsatu barraukagu. Vale, bi maite dut, dauzkat. Lehenengo maite duta, ez dakit dagoeneko aipatu dudan. Uste dut maite dutetan ez dudala esan, zerbait esan dudala kontatu dudala, baina maite duta ez diedala eskaini, eta aipatu nahi dut, maite ditu dela Tolosan inauterietarako prestatzen ari diren txaranga batean ateratzeko prestatzen ari diren emakumeak. Ze aurtengo inauterietan Tolosan egongo da emakumez osatutako txaranga bat, txarangora izena jarri diote, eta orduan azkeneko hilabeteetan aritu dira hainbat emakume adin askotakoak eta leku askotakoak, ez dira denak tolosarrak, entsaiatzen, hitz egiten, ahalduntzen, hortengo inauterietan kalera ateratzeko, beraien musika tresnekin eta inauteri doinuekin, ondo pasatzeko. Eta, aritu dira, emakume horiek, lan horretan, ahalduntzen lan horretan, eta entsaiatzen, eta bitartean, aritu dira gizon batzuk herrian, txaranga hori kritikatzen. Ai, harritzegoa. Eta iritsi zaigu, mezu nola baiteko bitxia esan behar nuen, baina ez egit bitxia den, edo aserretzeko modukoa. Eta esan digute, ea nahi hau gure asmoa zer den, Tolosa irun bihurtzea. Alardearekin alderatuz. Emakumez osatutako txaranga bat aterako delako inauterietan, eta ea horren bila ari garen. Irun eta Hondarribiko alardeko liskarrak sortu nahi ote ditugun, txaranga batekin, eta egia esan, ez dakigu barre edo negarre egin horrelako mezuekin, baina nik gaur maite dut eskaini nahi nien emakume horiei, ze kritikak beraiei ere irizen zaizkiete, eta hala ere, hortxari dira, eta hala ere, inauteriak iritsi, eta kalera aterako dira, eta iruditzen zait txalotzeko modukoa dela, eta... Erabat txalotzekoa niri ere, iruditzen zait, eta txarangan ateratzen den gizonezko bezala, babes osoa, ulermen osoa, erabat beharrezkoa zen egitasmo bat jarri du martxan Tolosako udalak, eta ondo egindako egitasmoa da. Musikari puxka bat dago proiektu horren zuzendaritzan kriston buru osteak hartzen, bai, musikaren kudeaketan eta baita bestelako kudeaketa guztietan, kudeaketa kudeaketa, emozionalagoetan, eta Goiurik dion bezala kritiko guztiak entzun egin behar dira. Eta jakitea, badaudela emakumeak, adin batzuk betetako emakumeak gainera, lehenengoz txaranga batean joko dutela, beti nahi izan da txaranga horretan jo, edo txaranga batean jo, baina pentsatu dutenak eurentzako tokia etzela, uste dut, horrelako adirazpen bat egonda, bakarrik justifikatzen dela proiektu oso bat. Toki hori egin behar zaie, eta egia da, badaudela emakumeak beren bidea topatu dutenak txarangetan jotzeko, baina belaunaldi batzuentzat askoz komplikatuago izan da. Eta kopuruetan? Arrakala beldurgarria da. Arrakala izan daiteke 180 gizonezkoak eta 110 emakumezkoak, Horrelako... Zenbat? 180 eta 110. Gaueko txarangetan, desberdinak direla eta emakume gutxiago izaten dira bai gaueko gira, baina gauekoetan kopurua da 187 gizonak
3 emakumeak, horrelako zerbait uste dut dela. Beraz, bai, bazegoen arrakala, pasaden astean txarangaren inguruko dokumental bate estreinatu zuen, egin zuen herritar batek, eta estreinatu zen herrian, eta txarangetan aritzen diren, ez dakit, 25 bat pertsona elkarrizketatu zituen, eta elkarrizketatuen artean 2 emakume zeuden. Beste guztiak gizonak ziren, egia da, dokumentalean, belaunaldi zehatz batetaz hitz egin nahi zutela, baina hala ere, datuak hor daude, eta nahi ditugu emakume gehiago txarangetan, emakumeok espazio gehiago nahi ditugulako guretzat baita ere, besteek lasai asko hartzen dituzen espazioak nahi ditugulako guretzat, beraz, hori nire lehenengo maite duta. Hau da, emakume horiek nola ari diren, jota fuego entxeatzen, inauterietan jotzeko. Eta bigarren maite duta, aztu zaitu baino zer. Ez. Bai, bigarren maite duta zen, gaurko gidoia prestatzen ari nitzela, deskorritu dudala, hemen lehenengo ezkontza lesbikoaren historia eta ez nuela ezagutzen, eta orduan, maite dut horrelakoak gertatzen direnean, gaurko irratsaioa prestatzeko, interneten arakatzen ari nitzela, horrelako datuak topatzea, eta begiranik ez nekien dokumentatuta dagoen lehenengo ezkontza lesbikoa Eliza batean izan zen, adibidez, eta oso datu interesgarria iruditzen zait. Pentsa, nire maite duta nolabait badago lotuta ziurrenik txaranga hori beharrezkoa ez dela uste duten pertsona horien beste pentsamendu batekin. Akaso pentsatuko dute emakumeek urtero edo maiztasun konkretu batekin adinaren arabera egiten dituzten txekeo, badaezpadako txekeo ginekologikoak ere ez direla beharrezkoak, baina lenguan jakin genuen, Anes Antesteban, ziurrenik Euskal Txirrindularitzak eman duen errepideko txirrindulari handienak, Julen? Joan Esomarri bat daukagu, hor azten ari nintzen, azken 10 hauetan izan dugun txirrindulari handienek. Ez ditu bere garai honenak pasa, azken denboraldian pasa zen munduko, ez dakit, itzulia handietako 15 ziklista honenetako bat izatetik ezin erritmo hori topatzera, eta betikoa, kritikak iritsi ziren, etxeko taldera iritsi eta presioarekin ezin zuela, eta horrelako kontu hauek. 1000 proba egin, 1000 analisi ez zuten topatzen zer gertatzen ari zen, eta berak artean minak zituen, sufritu egin du, bizilera gainean, urriaren 31an, urteroko, maiztasun konkretuko errebisio horitako batean, bere ginekologoak esan zion, endometriosia zuela, ovario batean kiste bat zuela. Eta, berak esaten zuen, nola berez berri txar bat, berarentzat liberazio bateri izan zen, zebintzat ulertzen hasi zen hainbat gauza, ia eta zera matzalan minarekin, gaizki sentitzen, medikuz mediku eta ezin soluziori bilatu eta, azkenean topatu zutela. Eta duela egun batzuk erabaki zuela, berak esaten du ez, abrirme en kanal, nola baite, erabate bere bizitza edo bere burua zabaldu eta kontatzea, garrantzitsua iruditzen zitzaiolako guzti honen inguruan ere alako normalizazio eta bisibilizazio bat egitea. Eta beste emakume batzuentzat, izan daitekelako mesedegarria. Endometriosiaren tratamenduetan murgildu, minak desagertu, eta errepidean berriz ere lehiatzen ere ondo sentituko delaren esperantzarekin, baina batez ere gertatzen zitzaionari izen, abizen eta zentzu bat topatu dio Anes Antestebanek. Maite dut, estimatutako txirrindularia delako, aspaldiko laguna ezaguna behintzat bai, askotan kointzitu dugu, entrevista asko egin dizkiogu, errepidean ere kointzitutakoak gara, eta maite dut, sufritzen ari zelako, baina batez ere maite dut, hartu dela ausardi hori esateko, hau publiko egingo dut, kontatuko dut, nire goera uzela, eta bide batez, mezutxo bat, kritika hain erresa egin didaten hoiei ere, eske ezin du presioarekin, eske etxeko taldera etorri da, eta beste, eta, horatzean, arrazoi medikoak zeuden, topatzea kosta zaienak eta topatu dituzte. Beraz, nik hori maite dut, eta gora Anes Antesteban, eta gora Euskal Txirrindularitza ere. Maite dut eskatu behar diogu Leira Jartzauen ari, egunon? Bai, egunon. Ja, kokatu zara, kaskoak moño friendly bihurtu dituzu, mikrofona zura alturan dago, eserlegua bere tokian. Perfecto, ja. Bai, ja. Ze maite duzu orduan? Nik nekarren maite dut bat prest, baina beste bat esango, Ados? Ze justo etorri naiz eta pasanaz kilo dendatik, tela dendatik. Lehenengo gauza, nik ez dut ulertzen nola bukatu dudan nik,
Nien aizi autorizalea, Nien autorizalea sentitzet. Ui. Bai, oso fuertea da, bai. Bale, Eta baina etorri naiz zuzuna bizitza, baritzen urtetik urtera euneko... Eske hori esatean etorri naiz Tolosara bizitzea, eta nik ez dut ulertzen nola bukatu dudan. Entzuleak kokatuko dugu. Bai. Leire nongotarra da berez. Ni Jurretarra. Jurretarra zara. Bizkaitarra. Vale. Baina Bai. Tolosan bizitzen bukatu duzu. Hori da. Bizitzaren aferak. Bai, bizitzaren aferak eta bukatu dut Tolosan. Ni nintzen pertsona bat, iauteritan etzena mozorrotzen. Eskiatzea joan zen horietako. Eskiatzea... O mendira. Bai, igual mendira edo igual etxean, Sofan, manta, hola. Oi, goxo. Bai, eta burrumba kanpon eta ni etxean. Bai, pixkatola. Tolosa etorri naiz bizitzen, eta nik ez dut ulertzen nola bukatu dudan. Etxeko 3 ontzako txilaba josten, etxeko balkoiko adornoa josten, gainera, erosi genuen tela bat, esaten, bueno, balkoiko satitxo bat bakarrik. Jo, eski, igual osoa. Osoa. Deina zita. Bai, eta igual beko volanteo ite maiogu baita, eta igual, ez dut ulertzen nola bukatu dudan, hori dena, nik josten, daukatenean lana goraino, baina bueno. Eta pasan naiz kilo dendatik. Eta nien etorren pentsatzen, jo, volantea nola ingo, eske, bolkoia 5 metrokoa. Orduan esaten, nola moztuko, eta kilokoa izan eta zego mendatzen jazu. Hain eska, nik moztuko izkizutela, eta ja tirak ingo izkizut, eta zu josi, eta punto. Eta listo. Eta esan, ze ona daen, denda txikita jun, esatea zer gomendatzen didazu. Zenbatetan egin ditugun horrelako aldarrikapenak. Eta berak egitea, zuk buruan zenukan keska hoi, eta bera gainera, ez dit kobratu behar. Hau da, zatez bla, ordainduko nizuke, 2koitza, 3koitza, 4koitza, edo, horrela. Jatorra den gainera. Bai, entzuleako katzeko, Tolosan badago tela denda bat, mota guzietako telak dituena, eta esango nuke, baina uteri gara jauetan, tela mota konkretu batetik gehiago duela, kolore dunagoa, baina urtean zehar ere telak saltzen ditu. Eta kilo izena du, ze tela gramotan saltzen da. Bueno, kilotan, erosten duzunaren arabera. Tixuan, ez? Eta, kilokoa, kilora, eta disfrazasko egon dira, inauterietan mozorro asko, kiloko tipoa zere, bai? Oso tipo xelebrea, oso jatorra da, eta egia da, baina uterietan Tolosar ia oro pasatzen dela bertatik momenturen batean, izan balkoirako tela puxkat hartzera, txilabak egiteko telak erostera, edo zein gozatarako, denda ederra da, bai. Gaian zoragarri da, ze aurrekoan egon nintzen lankide batzuekin han bertan, eta 8:30 ziren. Denda itxita zegoen. Eta, klaro, lekuz, denda aldatu egin da orain lekuz. Eta orduan ari nintzen, beste lankide hori irakusten, baina ikusi duzu lokal berria, hau da. Eta orduan erakusleioa, erakutsi nahi nien, jakiteko beraiek zein zen lokala. Baina ja, iluna zegoen kalean, eta denda itxita zegoen. Eta han agertu zen, han bapatean, bere motorra antxezuelako, jabea. Eta galetu zigun, zertan ari zaret, eta ez hemen erakusten orain, kilo orain hemen dagoela, eta ez lehengo lekuan da, baina zozen egin zu, irikiko izuet, eta ja hasi zen, ja giltzak ateratzen, eta guaintxeta, baina, gizona, segi etxea. Bai. Eta hori ez dizu beste edonork egiten, bere ordutegiz kanpo, zerbait behar genuen arratsaldeko 8:30, bera prest zegoen denda irikitzeko, eta guaten ditzeko. Bai, eta hori denda txiki askotan lortzen dan zerbait da. Eta online erosten duzune, ez dakizu, ez nori zabiltzan erosten, ezer. Eta bai, ze xarma, eta zenbat galtzen da bilen hori. Egunen ikustetela, ez dakizu bat banatzaile bueltaka Tolosatik, eta bai, eta geratu nahi zola pixkat, bai, lasai, esan dut, ze ondo, berak moztuko izki, eta parabila. Pues hemen abil ni inauterita kantua jartzen, baina autoplazerretik ere ez da. Jarri, Nola dijo Leire inauteritako koplen edo letren ikasketa prozesuarekin? Ez doa. Pixkanaka. Ez, bukatzen normalen abesti batekin hor grabatuta, eta gero kentzeko okitzen nahiko lan, eta batekin... Aurtengoz volanteekin nahikoa. Bai, aurtengo volantek. Izangoa, erronka izangoa, Barduan, aurkeztuko dugu gure gonbidatuaren sekzioa? Beharko. Vale, oso ondo. Baigo musika. Inauteri usaia dago Tolosan. Atzera kontaketa egiten hasi gara.
Taberna batzuk itxita daude, eta zerbitzariak deskantsatzen, datozen egunetako maratoietan lan ordu luzeak egiteko prestatzen. Zarata ere neurrian, kotxeak erdigunetik aldendu direlako, baina oraindik barrakak ez direlako iritsi. Parranderoak ere lo, indarrak gordetzen, laister gau pasak egiteko. Oraingoz, inauteri usaia, lasaitasun usaia da. Lasaitasuna, baina ez guztientzat. Gau ez, leiho batetik, argi bat piztuta dagoela ikusten dugu. Goizeko 3 dira, eta herria lo dago. Baina hortxe dago Maritxu, eta hor dago Marikruz, eta hor dago Pepi. Inauteri aurreko asteak ez dira lasaiak beraientzak. Mozorroak Josi eta Josiari dira. 300 xaguzar eskolako aizialdi taldearentzat. 150 paiazo jantzi txarangarentzat. 200 kasaka danborradarentzat. Leira jartzagoena ere aritu da txilaba josten, esan digu. Eta inauteri usaia darion egun hauetan gu komenaldi txikia egin nahi genien edo behintzat aipamena lan horretan diarduten guztiei, ze guk ondo pasatzeko eta mozorrotuta kaleak lorez eta kolorez betetzeko hainbat pertsona egon dira Josi eta Josi beraien eskuekin lana egiten eta eskuekin lana egiteaz gehien dakien gure kolaboratzailea Leire da, beraz. Leire, gaur hemen egon bertzen nuen. Bai, eta hemen nago. Txilabak bukatuta daude edo ez daude bukatuta? Bai, txikiana bai, Aitorrena aspaldi nuen, baina pixkat xibarita da, eta luzeagoa nahi zuela, txilabaren txanoa puntan bukatzen dela, eta bai. Eta orduan, berean eretzako, dakizu soberak, norberantzako, eta berria indiot, eta azken, falta da. Baina, bai, bukatuta. Hainbat gauza ez dira aldatzen, Soberak niretzako. Hombre, hola da. Sukaldeetan bezala. Askotan kozinatzen... Baina, sukaldeko soberak zegoxoa direne. Bai. Baina, zenbat etxetan amak egin dituen otartekoak seme alabentzat, eta geratu den ogi koxkortzatitxo batekin, eta aian gaztamutur batekin, eta horrekin egin behar otartekoa berarentzat hori gertatzen da. Bueno, esan dezu, claro, Aitorrek nahi dituela, beste modu batera, batxanoa horrela, luzego horrela, hori eskuz egiten diren gauzekin egin daiteke, bezala? Hola, ez baina lasai, ez lasai, Bueno, Aitor entzulentzako bikotea duzu. Hori da, bai. Txanoa punta mukatzen da, baina lasai, ez da ez gertatzen, Askotan hori izate daukarrena. Bai, ia da. Lasai ez da zer gertatzen. Ezara lasai gelditzen, bai, guztiz kontrakoa lortzen da, bueno. A ber, hemen gorkak zalantza dauzka, inauteritako estetikarekin, beraz, uste dut, lantale perfektua dela hontan laguntzeko. A ber, txarangora, ze ona, elkarrizketa egingo diet. Oso ondo gorka, kulturzaztetik, entrevista. Niko Juri esan nion nahi nola entrevistate egin txarangorarekin ere bigarren kafean, eta ez dit pulagenturik egiten. Ez, kontua da pixka bat famatu egin direla, eta gaia puripurian dagoela, eta pixka bat nazkatuta daudela, ze edabide asko jarri dira beraiekin harremanetan. Nik famatu izan horretik esan izun entrevista inbar genuela. Labana gotatzea utzi, Zubeti lehenengo haino. Ez, baina ontan bai. Nien nahi zinauteri zalea, baina igandeko diana asko gustatzen zait. Pijama eta bata. Hori horrela da. Normalean, dianan tolosako jendea goten da. Inori inauteri eta balin badator, jakin. Larun batean disfrazik ez, ostiralean disfrazik ez, ostegunean disfrazik ez. Mozorrorik ez. Txilaba jazten da. Eta, txilaba jazten da ostegunean, eta ostiralean norbaitek ere, pixkator zalantzan. Larun batean ez. Larun batean, stop. Igande, astelen dazte arte, mozorroa. Igande goizean, mozorroa baino, lo egiteko arroparekin. Joaten da jendea dianara, goizeko 8:00. Baina, pixkat overbooking giroan dago diana. Beraz, lasai. Etorri beharrik ez dago. Geruxiago etorrita ere ondo. Oida, geratu goean. Laizte karneta eskatzen hasiko zarete. Baina gorka galdetzen du, ostegunean ze jantzi dezaket? Ez, buruan ze jantzi dezaket. Ze ja esan du txilabak karriko duela. Ados. Ostegunean txilabak jantziko du, eta buruan ze jantzi dezaket. Lagunduko didazue, jantzi dezakezu, ez arrez? Nahi duzuna, zure burua soiltasunean, edo, iordeko aljarri, edo txapel bat, edo nahi duzuna. Pixkat freestyle gorka. Kontua da, ez izatea mozorro sofistikatu bat, edo mozorro intentzio bat, ez? Banoa hemen, ez dakit, astronautaz. Banoa hemen,
dakit, ilar biltzaiez. Ez. Eso me decías, gero kontitu behar diguzu nola den, jarritzailearen mozorroa. Kuriosidade Garai batean, agertu zen, goratuko duze, ez dira oso hilar goxoak, baina bazegoen, el gigante verde izeneko hilar marka bat, eta badago, eta publizitate asko egiten zen telebistak indarra zuen garaietan ere bai. Eta horren zan tipo bat berdea ondia. Eta hortaz atera izan da jendea inoiz. Horregatik, etorri zait burura, hemen bilen honetan. Txapel bat daukat hori bat, paiazo batena. Bai, jarri zakezu txilaba eta txapel bat. Txapela, oso ondo, aproposa. Edo txilaba eta betorreko batzuk, edo horrelako, giro hortan, ondo. Baina hori, intentzio ondirik gabe. Bai, hori da. Egia da, gaztetxoen artean arrakasta izaten dutela, buzoak baita ere. Baita ere. Buzoekin asko... Hor egon dira, nik asko ikertu dut honen inguruan, egon dira, garapen eta aldaketa asko, ze gaztetxoenek ez dute txilaba eraman nahi izaten. Bueno, gaztetxoek bai. Gero iristen da din bat, nun ez duten txilaba eraman nahi, buzo eraman nahi duten. Ez pixkat guaiagoa da. Baina urte batzuk igarotzen diren momentuan, nerabezarotik ateratzeko atari horretan, berriz ere, buzoa hori umeek daramate, guk berriro txilaba. Eta adin aldaketa horiek aldatzen joan dira. Ez dira beti berdin izan. Ez da beti nerabezaroarekin lerrokatuta egon, eta gainera nerabezaroa ere, azken 20 urtetan, malgutu da eta aldatu da. Beraz, hor saltxa. Garai batean buzoa baino, modan zegoena zen, lastozko txapela, galtza bakeroak, flekoak, moztuta, hor egin ginen artisaugu. Nik gogoan dut, amak erosi zituela, goraize batzuk, zigzaga, goraizien bertan zeukatenak, eta horazan marabila bat, ozin galtza hartu urtean zehara utzi zena, moztu eta flekoak egin, eta flekoekin, eta ateratzen. Lau lerdokeri datzi, galtzetan. Hori da. Eta segi aurrera. Eta segi aurrera. Baina hori ere galdu zen, eta gero buzo mekaniko urdin horiek inposatu ziren, eta hor aldaketak egon dira, baina gorkaztuk, ja, dagoeneko 30 urteak pasaberritan dituzun horretan, zera, txilaba eta txapel horrekin oso ondo, daukazu. Dena prest. Bale, orduan, gure entzulen zalantzak argituta, nik leireri galdetu nian, zebera aritu da txilabak egiten etxeko entzat. Momentuz, mozorrak beste entzat ez dituzu egiten. Momentuz ez nahi pasa. Bueno, detaietxoak eta hola, bai. Eta ia, daukatela, pixka joskintza, ja, arropa mundu horretan sartzeko gogoa, eta komentatu genuen aurreko baten, nola atoramantarak, saran ikastaldiak egiten dituen, eta itorrek esan dira, igual ikastaldi baten apuntatzen da zera, ja, bera, ja, imaginatzen du, ja, ingo izkiotela ez dakizman mozorro, eta ja, txilabatik pixkat, ja, beste proiekzio batekin, ja, eta, igual, ustaian joan barko nahi zarara, pixkat ikastera, arropa, eta nola... Nik ez du nire burua joskintzan munduan ikusten, ez dudalako trebetasun handirik ikusten. Egia da, oinarrizko joskintza jakituriak bere ganatu ditu da. Konponketa txikiak egiteko, eta bidaietara beti eramaten dut aria eta horratza, eta zerbait osten bada, tolako gauzak. Baina, maila horretan enaiz, inoiz, ez du nire burua ikusten, orain, saran egonaldi bat egotea, atoramantalaren taller edo museo zoragarri horretan, bueno, nahiko planona da, Bai, marabila. Gainera itorrek esan dit, eta zenbat egun, eta ni, tiru lau, eta, bueno, zu jun, eta ni umeak egin, Perfecto. Oso ondo, irutze zait plan polita. Eta guri ere, ondo datorkigu, ze gauza bat gertatzen da, nik hain bat izen aipatu ditut, hemen inguruko jostunen izenak, baina badago hemen baita belaunaldi arrakala bat, eta herriko jostun asko, jubilatzear dira, edo, jubilatuta daude, baina josteari utzi nahi diote, eta askotan ez dakigu norengana jo. Claro. Egia da, gazte jendea gutxi dagoela. De hecho, ni nebien txilaba josten, eta txapuzeramente, pixkat. Eta josten nebien, ondo hongo zen Tolosan, iauteriak urbilduala ikastaro batzuk txilaba, norberak bere txilaba josteko. Kilora joan, zure tela erosi, eta gero ikastaroa txilaba josteko. Maravilla. Zalantza badoketa adibidez, josteko makinari gabe txilaba bat egin daiteke? Egin bai, baina eski josteko makinakin... Tita baten egiten duzu. Bai, hori da. Bai. Bueno, igual egin dezakezuna da, neurriak hartu, moztu, markatu,
Eta gero, eraman joskuntzan datera bakarrik makinarekin tiradak egitera. Bai, hori da, edo, bueno, badaude leku ezberdinak josteko makina asko dauzkatenak, eta igual ikastaldi batzuk antolatu, eta hori norrela, hori diona, eta ia esan, iruditzen zait. Bai, do it yourself. Makina hemen dago, eta hola irakasle pare bat pixkate gidatzen zure... Eta bakoitzak bere tela aukeratzen dula, zen nire adibidez poliesterezko tela brillante horiek, mati date pixkatolako... Motxikara... Eta orduan nik egin duen nirea, algodoi normalakin, tela arruntakin, kolorinetakoa, baina pixkat beste tela mota batekin, nik tela hori nahi nuelako. Orduan, jendeai aukera utzi, nahi zu polisterezko brilla, o ez, o nahi zu loretxokin, o nahi zu puntitokin, o nahi zuna. Eta telekin, eta zurea josi. Ideia interesgarria da, eta horrela berreskuratzen dugu baita ohitura hori, eta berreskuratzen dugu herriko dendetan telak erostearena, ze guk aipatu dugu kilo denda, eta nik aipatu dut, ari nintzela erakusten, beraien leku berria zein den, ez dut aipatu, itxi egin dutela, eta txikiago batera joan direla. Eta txikiago batera joan dira, bezero gutxiago dituztelako, eta hori ere, uste dute aipatzeko modukoa dela, ze inauteriak badatoz, lehire aritu da txiraba josten, aritu dira bestain bat jostun mozorroak egiten, baina eguneko handi batean online erositako mozorroak ikusiko ditugu inauterietan, eta hori badirudi behintzat gorantz doan joera bat dela. Bai, gainera denok egiten duna pixka, eta zertaz mozorrotu gara, ilar biltzaile eta ilar biltzailea Googleen jarri, agertzen den lehenengoa aukeratu, normalen badakigula denok nundi datorren, eta erosi, eta jantzi, eta erraz hortara, edo pixkat, garatu beharrean igual naiz bigarren eskuko denda batera, topatzen duten exactamente hori jasteko, eta pixkat, magia hori, ez? Eta hori nik esaten dudala, naizela bat ere mozorrotzeko ez, baina gainera garai batean joera gehiago zegoen inauteri zaleak diren herrietan gu ari gara, justu bigarren kafeko lantalean oso tolosa arrakarelako, baina inauteria badago tolosatik aratago noski, inauteri zaleak diren herrietan disfrazak mozorrak gorde egiten dira. Eta badator lagun bat bisitan izan, igual dit, Madrietik edo Danimarkatik, eta zuetorri lasai, joango gera trasterora eta topatuko dugu zerbait zuretzat, ez? Karo, hori egiten zen, garai batean, non mozorroak ere beste maila batekoak ziren, ondo zahartzen zuten, garbitu eta txukun, egia da orain askotan erosten ditugun, edo erosten diren mozorroak, behin erabilita, pixka tortxe geratzen direla, bigarren erabilera, igual gauez egin bartzaiela, egunez lotxa ematen dute, ez? Eta hori bai ari da galtzen. Nik badaukate zalantza bat alare, zuk uste duzu, lehire gai izango naizela bida. Ni astelenero ateratzen naiz txarangarekin, eroetxe txarangarekin. Baita julen ere. Eta paiazuz ateratzen gara. Zegertatzen da, Tolosa edo Euskal Herrian orokorrean, otsaila martxoko giroa oso aldakorra dela. Orduan, gertadakizuke txaranga jotzen ateratzea, euria eta 5 gradurekin, edo eguzkia eta 25 gradurekin. Orduan dazkat, bi mozorro. Bat da, poliesterrezkola fin bat, eta bestea da, forropolar tejidozkola potolo bat. Eta gero, horrekin jokatzen duzu barrutik arropa gehiago edo gutxiago jarritan nola moldatu. Baina, biak dira patrikarik gabeko mozorroak. Eta urtero pentsatzen dut, joango naiz jostunarenera, eta eskatuko diot, behintzat alde batean patrika bat jartzea. Baina urtero gertatzen zait, konturatzen naizela hontaz 5 egun faltan, eta ez dago jostunik Tolosan nire boltsikoa egingo duenik, eta eskatzea ere lotxa ematen dit. Eta nengoan pentsatu nun, igual, garo matean hola egun tonto xamarra dela, eta hartu eta neonek egingo diot. Baina, ez dakit. Egia, patrika daudela. Batzuk diala hola bertan telan josita izaten den zuloa, eta egia da horiek bizkatze ditzeko zera dela, baina supererresa da, azkenen tela satitxo bat moztu, eta petatxo bat ita. Ja, petatxo bat ita bezala da. Bai, eta azkenen segun zer nahi desun sartu zure poltsiko horretan, igual nahikoa da. Bai, eta gero igual, botoitxo bat, edo klipoitako bat. Bai, eta perfecto, segun zer dan nahi desuna sartu. Edo belkroarekin egin dezake. Edo belkroarekin. Badaukat, soluzioa. Bai, egia da, hori eta erreza dela. Gero, nik atzo txilaba jantzin nuen aitorrena handia, eta egiten nuen nola. Eta, nahi nitu, eskinetako poltsiko maravilloso horiek, eta zen, txilaba honek beharkoz dituzke. Uteko bizkatola, ez dakit txilabak faltaula poltsikoa, baina alboetakoa, eta ia komplikatu egia. Komplikatuago da.
Hau atora mantarako ikastaroa, eta gero. Eta gero, Bai. Nik daukadan payaso trajea, txarangarako, lehen aipatu dugun denda horretan erositako telekin Bai. egindakoa, duela dozena bat urte edo egin nuen, eta egin nion bere garaian poltsiko moduko bat, baina izan nituen pare bat lapurreta saiakera, horrela nahiko eskura geratzen zen poltsiko bat zen, eta erabaki nuen barrutik eramaten, Iñigok esan duena, hemen urtean zehar, urte batzutan izerritan egoten gara, eta bestetan gaixotu egiten gara, eta azpitik maila moduko batzuk eramaten ditu, daiek ere badute poltsikoa, eta eramaten ditut gauzak, ze bestela, eskuragi geratzen zen gauz onerako poltsiko ura, eta duela 12 urte akaso ez, baino azken urtetan izan ditut, saiakera batzuk horrela lapurreta notatu ditu danak, eta esan nuen, fuera. Ondo zaintzen duzu ala ere jantzia. Bai, Duela 12 urte egindakoa mengo tela onak egindakoa da, eta eta iraun beharko du, Niri larun batean gauzatxo bat gertatu zitzaidan. Zer epa, gertatu zitzaizun? Nik ere denda hartan tela oso polit bat erosi nola duela urte asko kaldererotako soinekoa egiteko, gona egiteko, eta orduan gero goma jarri genion, eta orduan gerrian goma zegoen, eta bueno, badirudi goma horrek urte asko zituela, eta esango dizut larun batean udaletxeko balkoian nengoela goma lehertu egin zela, eta gona plast lurrera erori zela, eta festaren erdigunean gonari gabe geratu nintzela, beraz ondo gorde eta ondo zaindu gauzak, Baina gomara beste historia bat izaten da, jo, eske nire ama dauzka, nire ama oso gutxita juten da bainatzera eta ondartzera eta igual bikini bat ateratzen dugu, hain dela ez dakizen batekoa, jo, bikini hau bueno, marka, hola, super, eta ditu, krasta, eta goma guztia, bai, goma gelditzen bai hor, geldi, usteldu egiten dira. berez, goma horiek mantendu daitezke ondo. Baina martzai ez da egiten olioa, krema edo zerbait eta hidratatu egin behar dira. Eta erabili nik uste. Bai. Beti erabilera, jokua eman. Hori da. Nik uste gelditzen baina hor... Bai, beraz, kontu zibili, baina hemen gauza bat gertatzen ari da. Leirek esan digula ez dela inauteri zalea, eta guari garela mozorroa gora, mozorroak bera, jostuna bera, eta agian leireren asmoak gaur beste proiektu bat aurkeztea zela, eta baitu egin diogu sekzioa. Bueno, haizu, datorren astean inauteriak pasata gonbiatuko dugu berriro, eta ze bestela, minutu gutxi jamarrekin ibiliko da, makumea? Bai, jostun baten buruz netorren, baino ez jostun mota horretako, orduan, utziko dugu. Osondo, bale. Michelekin hola, bai. Horrela, hype egiten. Hori da. Osondo, ez da konturatu hau dena izan dela inauteri zaleago bihurtu da. Bai, pixkat. Zerbitzu publikoa egin du, ez du, jendeari tip asko mandizkigu inauterietako mozorretarako, beraz? Bai. Pentsa, ni bezalako melokotoi batek ja badaki, badu idea buruan. Ederra mozorroa melokotoi ere. Ni urte batean albondiga platereta esatean nintzen. Bai. Albondiga bat nintzen ni, nire lehengusina bat beste albondiga bat zen, beste albondiga bat, eta sakabanatuta ez zinen konturatzen mozorroa zertzen, baina batean... Eta ogia nortzen? Bateman izango zen, ez? Edo patatak, edo... Ogia txistorra usainadari gure desorientasunari. Kriston gozea daukat. Goizeko amaikak dira, oraindik ez dira, oraindik. Gaur egun luzea daukagu, Juri. Ez da egit konturatu zaren, baina gaur egun luzea daukagu. Gorkak dio, Leire, norbait ikusten baduzu, ostegunan mikrofono batekin, ni naiz. Bueno, Gorka, mikrofonoakin jende asko ibiliko da ostegunen, baina mikrofonoakin dabilen horietako bat, Gorka... Pista bat eman dizu txilaba eta txapela horia. Eta gero mikrofona, bai, nuski. Zuek ez duzuen mozorrok gorde? Zituzuen mozorroak gorde? Bai. Nik gordeta dauzkat mozorro batzuk. Baina egia da, batzutan mozorroak, Julenek esan duen bezala, paiazoaren mozorro hori, tajuz egin duzula, jostun bat egin du, tela honekin, eta horrek kilometrak eta kilometrak egingo ditu. Beste batzuk, merkexeago erosi dituzu, mozorro denda batean, prezio makalean, eta hoiek egia da, batzuk ikusten dituzu eta ez daudela oso erabilgarri. Baina gordetzen ditu. Nioket boltsa desastre bat, eta hor dago mojarena, hor dago pitufos atera ginenekoa, hor dago, ez dakiz zer, badaukazu traje bat, arrantzale, ez dakiz. Nik ez dauka, baina Itorre dauka, bere gurasonetxeko aspi guztia. Altxatze gola, eta a ber, zertaz aurten. Bai, eta gero,
herri txikietan, gau hiriburuetan uste dut ez dela inbeste egiten, Tolosa ez da herri txiki, baina herrietan, bai egoten da fenomeno bat, ez dago oso polita dena, eta da, herriko pertsonaia batetaz mozorrotzea. Bai. Baina ez barre egitetik, baizik eta pixat omenalditik, ez? Pertsona xelebre hau niretzat, eta orduan, pixkat nola jende ibiltzen den, aztertzen bere mugimenduak, bere jaskerak, bere joerak, nola egin nauta beste, eta gero, Tolosan ikusiko du norbaitek, edo beste herri batean, ez, pertsona bat mozortuta da, zertazote doa. Baina, bertakoa denak eta ulertzen duenak zertazuan, asko eskertzen du, bada, mozorro mota bat lan asko exigitzen duena, baina benetan interesgarria dena. Ez, badakizu zer egin duten tabakaleran, mozorro trukea, antolatu... Eske, hoi pentsatzen egon naiz, edo mozorro trukea, edo bigarren eskuko asokatxo bat itea baita etxeko trapuzarrak ateatzeko. Osa, eskenen igual, segun ze mozorro behar desun, hau da, pertsonaia batetaz, igual da jertxe esakto bat, ez dakit topatzea, ez da zertan mozorro... Ez, tipiko hori, mozorro denda baten erosiko duzu mozorro hori, eta bigarren eskuko asoka batek, eta bigarren eskuko mozorroak baita saltzeak, eman lezake jokua mozorro ideal hori egituratzeko. Bai, egin zituzten, duela egun batzuk izan da, mozorro truk azoka egin dute, Donostian tabakaleran, azokan 200 mozorrotik gora egon dira eskuragarri, 2025ko inauteritan berriz bizia eman eta erabiltzeko prest. Eta egia esan, oso ideia polita da, aipatzen dute ez, jasangarritasunarekin konpromisoa, bigarren eskuko praktikak, elkartrukeak, oso polita da, eta egia da horrelako zerbait oso interesgarria dela, inauteri zentristak diren herrietan, ez? Zintzen, mozorro asko ditugu, eta haizu hilar biltzaiarena agian beste urte batean. Hori gerritarako gorra izango da hori, Hilar biltzaiarena? Hilar biltzaiarena, gerritatik amaitu barozu gaizki. Bai. Egun guztia bauorena egiten, hilarren biltzen ari zaren itxuna. Baina hau karratiarekin biltzen zen. Eta hilar batzuk kaltuak dira, Ez dira denak lurrekok, batzuk hasten dira saretan goraka, eta igual, bueno, hasten bada. Ateara zaitezke altuak diren hilarren biltzaiez. Hori da. Bai, zure gerrik eskertuko du. Bai. Tira txaranga doinuak ere moldatu zituzten, hementxe, koska txarangakoek moliendo kaferen bertxo egiteko, eta hauen zuten agurtuko dugu Leire jartzauena, datorren astean, edo urrengoan ikusiko dugu, baina alduenean datorrela, eta aurkez diezagula jostun hori, bitartean, joskintza lanetan geratuko gara, oinarrizko joskintza lan hauetan, bakoitza bere oinarrizkoan. Leireke txilabak egiten ditu, nire aspirazioa patrika bat jartzea paiazo jantziari. Kontatuko dizuetea lortzen dudan. Leira jartzauena mila esker eta laizzer arte. Zuei. Eta goizeko 11ak bueltan ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila, estudio zentraletara oinatze Aizpuru, egunon? Egunon, Inigo, egunon entzule guztiak. 13 urte eta 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote Mario López saskibaloi entrenatzaile ohiari sexu erasoa frogaturik dagoelakoan. Bizkaiko lurralde auzitegiko epaileak ebatzi du adin txikiko neska bati modu jarraian sexu erasoak egin zizkiola Gernikako saskibaloi entrenatzaile izan dakoak, eta astungarritzat jo du ere biktima zaurgarria izatea. Hori da duela gutxi jaso dugun sententziaren nobedadea, eta frogatutzat jo du kasu honetan Gernika Lointek saskibaloi taldeko entrenatzailea. Kasu honetan Bizkaiko auzitegiak dio 1988an biktimak 13 urte zituenean eta berak 31, 50 bat aldiz elkartu zela adin txikikoarekin,
eta sexu eraso ezberdinak egin zizkiola eta frekuentziaz eta intentsitatez haunditzen joan zela denborak aurrera joan ala. Orain, Bizkaiko lurralde auzitegiak ateratako sententzia da hau, esan bezala 13 urte eta erdiko espetxe zigorra ezatzen diona Mario Lopezi, eta berak orain beti ere jarri ahal izango du elegitea Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lurralde auzitegi nagusia, baina hori da oraintxe bertan erredakziora ailegatu zaigun notizia. Bueno, bestalde, gaur goizean Mundakako ezponda batetik goiti bera etorri da, eskolara aurrak eramaten zituen autobus bat, zorionez ez zegoen inor, momentu horretan autobusean gidariari eskuko frenoa jartzea ahaztu zaio, eta erdi iraulita geratu da autobusa, garabiak atera beharko dure. Mundakan izan da, Bermeorako bidean goizeko 8:00 gutxiagotan, gasolindegian geratu da gidaria eta ahaztu egin zaio eskuko frenoa jartzea. Pareko errepidea pasa eta ezpondati bera joan da, gidaria saiatu da autobusera igotzen momentu batean, baina zauritu eginda eta Gernikako ospitalera eraman behar izan dute. Azken epamela, Lakuako gobernuaren Arabako industria ordezkaritzak 2 eguzki plaken parkeri baimen administratiboa eman diela, Vitoria Solar bat eta 2 dute izena. Arratzua Ubandia, Burgelu eta Gasteizko lurretan ereki nahi dituzte aipatu eguzki plaka parke hauek, eta guztira 180.000 plaka ezarriko dituzte. Orain elegita jartzeko aukera dago industria sailean, baina bakoitzak 90.000 plaka jarriko lituzke, eta Solaria eta Euskal Energia erakundeak biek duten parte hartzea Indarberri enpresaren proiektua dira. UAGA sindikatuak alegarritza jarri zizkion 2 proiektuei, baina elegiteak epezkanpo ezarri zuelakoan ez dituzten aintzat hartu. Sindikatuak uste du euren lantzeko lurrak zuzenean kaltetuko direla, haietako bat ureztatzeko eremuan jarriko dutelako eta ingurumen inpaktua handia delako. Hauxe beraz, lagunok 11:03 minutu diren honetan kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatzizpuru bagoaz aurrera mentxe, bigarren kafean, goizeko 11:03 diren honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Sentitu da bakarrik Sentitu da bakarrik Ni urterekin primera Goizuko 11:04 minutu eta hemen hasi gara. Saioa 3 pertsona izan da, gero 4, eta orain 5 gara. Maialen Teiabide, egunon? Egunon. Ondo altzara? Bai. Bastante? Bai. Ondo? Bai, lo indet. Ze ondo. Badakit zeinek ez duen lo gehiagi egin? Nork. Josune Belez de Mendizabalek. Ze azken alian ez du lo ondo egiten. Gaur bai, Josune, egunon? Kaixo, Josune. Egunon. Gaur 9 ordu. Zer? Epa! Zik bezala. Ze pasa, hemen? Nik ere hortxe, Bai, zelako iruloti, ez? Nik atzo goiz retiratu nintzen, bizitzatik. Ni atzo goiz hartu nintzen oera. Bai, hori ez da sintoma ona netzako, Baina, nabarituko duzuenez, estarria daukator flojoxo samar eta nik uste dut horrek eragin handia egin ziala. Ze atzo nintzen isil-isilik, inorken ditzein gabe. Hau txareskantatzeko. Ze zailaren hori. Atzo Josune gurean izatekoak ginen, entzuleok, baina goizeko ordu txikitan ez, goizean esan zigun. Aizue, lagunok, hautsi gabe nago. Eta pentsatuen, irratsaio bat WhatsApp ez egitea ez dela posible, eta hain azkarrak ez dira, nik gauza asko kontatzea ditut, eta atzamarrekin hori kontatzeko, ziztu bizian oso modu radiofonikoan ez dago aukerarik. Baina, gaur, hobeto ez? Nola somatzen hau zuek? Oso ondo. Bai, ni holan dudanean ahotsa etzai gustatzen asko hitz egitea, ziruditen zait izorratzen duela entzulea. Osea, ahotxe karraspera honek edo azkenean ere beste unan aipatzen genuen bezala, ez da ahotsak gauza asko transmititzen ditu, emozioak eta holan ahots nekatu batek, nik ez dute gure entzuleria nekatu nahi, Así que animo, venga, Maialeni pasako diot baloiatik.
Maialen. Ara bestea. Hala. Bueno, Josune, eskerrik asko eta datorren aster arte, ondo izan. Noka, itipo. Txibuelta. Josune, egia esango dizugu, ondo dago zura hotxa, ez du minik ematen. Ez doikoa baino gehiago, esan nahi dut. Nik pentsatzen du. Inigo mesedez, Arren. Etzen nola bigarren mezuekin, Gaiztotxo etorri da gaur Inigo, Bakarra zen eta zuzen. Dago pixka gaiztotxo, bihurri dago. Inigo. Biurri. Ze bidali zenian atzo WhatsApp ere bai, esan izunean isirik nengoela, hotxi gabe, eta esaten zian. Zenbat, ze pini zenidan? Gero zalantzan gehatu nintzen, en plan de, bai mareatzen duzula. Gaiztak zerbait. Eutzia zu behiratzen. Gaiztak eritan. Bai mareatzen duzula, edo olako zerbait zen. Haze gerra ematen duzuna. Bai. Hori, haze gerra ematen duzuna, baina, ze konfiantza dia, horiek Inigo. Batez da gaitxezu, Josune? Ez, hori ematen du, bai. A ver, ez ditugu hemen trapuzar guztiak aterako, Josunek azken aldian egin dizkigu bihurgune askotan murgildu. Bai, eta orduan, botanian, ze gerra ematen duzuna. Baina, listo. Ez nik nahi nuelako, Ja, izan dikoak, oiek egia da, bai. Zera, dago, amatxo edo aitatxo tripako mina daukat eta ez dut eskolara joan nahien ostean, 40 urte beranduago, eski ez tarririk gabe nago eta ezin dut irratsaioa egin. Hori aitzakien zerrendako top 3an dago. Bai, ez dut sekulan egin. Titi. Ez dut sekulan egin. Eta 47 urte ditut, esango zut nik ja. Kalkulako ditute, 40 urte beranduago zazpirekin, tripako mina, 47rekin, Inigo ez tarrik gabe nago. Horre izateko aukera zenekan, eta ez tezuin, Zo elegantzia behartzan hor. O 40 esan berren igual otamarra esan da eleganteago gatza zinean. Bai. Baina... Edo ez esatea adibidez aitzakia izan dela, ez da aitzakia izan. Bigarren kafean egiari zor bizi gara, eta... Baina, igual, ez da izuruditzen irratira tortzeko zerbait behar bali maezu ahotsa dela. Bai, baina... A ber, Josunerekin sartzeare plazerretik egiten dugun zerbait da, beraz. Eta entzulea gero gozatzen du. Sei urentzako duz epaile lanetan? Ni musea bezala kanpotik isilik. Gorkak dio, ez sartu Josunekin, oso jatorra da. Gorka, bai, bino izetorriko za Gasteiz eta alkartuko gara, bai. Horre zorretan gaude. Zumarrati Gasteiz autobusa bihar bertan hartuko izuta. Bakit, baina gero ez dugu kointziditzen. Eta nik aitzakirik ez dut jartzen, baina egia da, batzutan, ezin da holan, egun batetik bestera, oie Inigo mesedez, Eta kazukarra espera hor, gaur. Josune, maite zaitugu asko ahotsarekin eta ahotsik gabe. 30 urterekin eta 47rekin. Bideo deiez eta aurrez aurre. Modu guztietara, beraz... Doin, venga, baloia sartu da. Oso ondo, pelotea. Zertaz hitz egingo digu gaur, Josunek bere txiri bueltan zen, bialdu din mezu bat, eta ez dut oso ondo ulertu, beraz, Josunek. Normala. Ez que batzutan, bai, holan ibiltzen naiz nibe bai. Bale, bi kontu dauzkat gaurko, eta hor proposatu nizuna, ze ni gustatzen zait ere horrela ibiltzea, batzutan galdetzen dira zuenean egun batetik bestera, momentuan igual ez daukat, eta aukeratzen dut bat, zenik ere badaukat Telegram talde bat non ni bakarrik nagoen, eta batzutan astean zehar noa gaiak pilatzen horrez. Eta atzo galdetu zen idanean, nuen bat gordeta, nik uste eta aurreko asterako edo asmoa nuena, baina ez zigun denborarik eman, edo auskalo, eta zer eta musika La Blancako Gasteizko jaietan. Eta orain egingo dugu txiri buelta hori, ze hau da deialdi bat, ezagutuko duzue, Goiurik seguro, ze Montermosotik behin idatzi zidan, beraz, Montermoso kulturgunea bai, ez da, Goiuri, kokatzen duzu, bai. Hortxe dago, kafetegi bat, goikaldean edo, olako lorategi eder batekin, eta bertan, ez bakarri Gasteizko Andra Marizuriaren jaietan, bestelakoetan ere bai, holtza jartzen dute, eskenatokia. Eta jaietan izaten da bai, hor arratsaldero, abuztuaren 4tik 9 kontzerturen bat edo beste. Orduan, deialdia zabaldu du Gasteizko udaletxeak, zer eta talde bat baldin badaukazu, eta nahi baduzu Gasteizko jaietan jo, deialdi horretan izena eman, eta gero-gerokoak, maikide batzuk egongo dira, edo dena alakoa, eta orduan, baldintzak oso erraxak dira, behintzak taldekide bat, Gasteizen jaio izana, edo bizitzea Gasteizen,
Eta gero ja galdetegi bat bete behar duzu, eta epea martxoaren 18 arte, 10 taldek hartuko dute parte, eta gero 10 talde horiekin programazioa burutuko da. Gasteizko jaietan esan bezala abuztuaren 4tik 9 bitartean Falerina izeneko Montermosoko lorategi horretan. Puntazo bat da, Bai, oso proiektu polita da, oso ideia ona da. Bai, beraiek esaten dute, zeran dago ez, udaletxaren webgunean, bai, vitoriagasteiz.org-en, eta bertan, Josunek azaldu dituen baldintzaile betetzen badituzue, inskripziorako aukera. Demagun, Inigo, zuk etorri nahi duzula, baina ez dakazue Gasteiztarrik den edo Gasteizen bizi den lagunik, sartu nazazu taldean, eta jazta, aukera izango zu. Adibez, bai? Ai, kongelatu egin zarete. Orain zaituzte zentzuten, hau ez izan da, trapitxeo bat izan delakoan. Guk zuen zuten zaitugu, Josune. Bai, gehiatu zaite holan pentsakor, nik bota dut hor, nahi baduzue Gasteiztar bat taldean, hementxe nagoela prest, deialdean zikiran parte hartzeko, eta derrepente kongelatuak gehiatu zaite streamingen bidez. Justo izan da, Tolosan euritantak hasi direnean, euria hasi eta gu geratu gara pixka bat. Ez daukagu interneta, eurirako prestatuta. Aterkiarekin. Edo urduri gaude inauteriak datu zelako eta euritanta bat ikusten dugun bakoitzan pentsatzen dugulako inauterietan euria egingo duela. Eta horregatik geratu gara izuzuta. Euria ez. Inauterietan giro ederra egingo du. Egiten duela, giro ederra egingo du. Hemen gorkak dio, hori da postal kolekzionistak, Julen, zuk uste duzu Josune Belez de Mendizabalek badakiela postal kolekzionisten letra bakar bat? Ez, baina baitara atzen. Ez dakit, nik jazadakit. What you weigh. Bai, niri koroak asko gusta zaizkit. Josune, barkatu, igual ni zalantzatan nabil, instrumenturen bat jotzen duzu? Bueno, bere garaian bai jo nuen, nik ez dakate olako formakuntza arreglaturik, ez naz konservatori batetik pasa, baina bai musika eskola batetik, eta ikasi nuen panderoa jotzen, eta dultzaina. Egia da, esan nuen dultzaina. Egia da. Hori badakit. Eta abestu ere abesten dute, ahotsa pixkatu beto dudanean. Zatzuaz, dultzaina baten bilago, Juli? Ez dakit, dultzainarik badugun, eukigen honen hemen dultzaina. Bizilagun bat etorri zen ben, Maialen, eta esan zigun, zuek hemen, ikusten zigun, itxura xelebrea. Ez egin oso garbi, baina xelebrea. Ondo ikusi zuen, erabat normala. Eta dauzket ganbaran instrumentu pilo bat, eta ekarriko izkizuet. Antxik garrizuen jostaiuzko akordoi bat, pandero bat agirrek egindakoa ona, alboka bat edo bi, dultzaina bat edo bi, ez dakit batetik bi zeuden, bestetik bat, zegiago ekarri zuen. Biolin zahar bat handagoena, egia esan ez du balio jotzeko, baina dotore geratzen da dekorazio. Horako gauzak eta, dultzaina iruditzen zait, hola, instrumentu, desagradable bat. Ez zuri bakarrik, Maialen, jende asko esaten du. Testa giroan uler dezaket, ze dultzaina batek kriston zarata egiten du, da irukin herri oso bat bete dezakezu musikaz, baina, ostras, ikasteko eta alboko gela baten eukitzeko, edo goiko pixu baten, azpiko pixu baten, ostras, dultzaina bat, ez, dultzaina instrumentu. Oso zaratatxua. Zaratatxua, eta... Esango izute, zaratatxua izateagatik nik pentsatzen dut garai horretan jotzen genuela musikaskolak hainbat solairu zituen, baina sotoan jotzen genuen. Orduan, nik uste hortik handoala kontua, ez, Maialen? Baliteke. Dultzaina dauzka bi arazo. Bat, oso zaratatxua dela, timbrea, mikat xamarra dela, pixkate trebatzen zoazen bitartean, eta afinazioarekin ere instrumentu exigentea dela. Eta orduan, ikusten duzunan dultzainero talde bat, dultzaina ondo jotzen, niri plazara sortzen dit, benetan gustatzen zait, baina egia da ikasketa prozesuan instrumentu gogorragoa dela, baina hor bado des instrumentu batzuk, nik hau askotan... Albokare bai iruditzen zaitu etako. Osea, bai dultzaina eta bai alboka dia outdoors jotzeko modukoan. Esan du, karri zituztela, alboka, dultzaina, akordeoia, biolina hor dago. Albokarik eta dultzainarik ez dut ikusinik hemen, badakizu zergatik ez, benetan onak zirelako,
eta Aitor Zorzano, gure lagun saxofonista, eta Maialenekin ikaskide izan dena, ari zen momentu hortan bere tesiren bat, edo zerbait egiten instrumentu tradizionalen inguruan. Agian musikenen. Bai, musikenen egiten ari zen master hartan, eta orduan, opalitu ingen izkion. Pero miran. Eta trukean Aitorrek tarteka WhatsApp mezuren bat erantzuten dit. Bueno, egia esan, ez tiu erantzun mezurik. Zorzanoek ere hartu du, belarrondokoa. Bai. Esango diogu, irrati uinen bidez esango diogu Aitor Zorzanori, bizirik dagoen, ze hemen ikusten ari nahi, zenbat mezu idatzi dizkiodan, eta ez dit erantzunik eman. Beraz, bigarren kafeko dultzaina eta alboka dituen tipo horrek behintzat bizirik nago bat esan beharko ligukera. Baina tira, Josune Belez de Mendizabale jozuen orduan dultzaina eta panderoa. Bai, eta txalapartan ere saiakera egin nuen. Kontua da, nondik datorkit, hau dana amater moduan, Claro, hau zen ere aisialdia. Ni nahiko gertu bizi nintzen musika eskolatik, eta nere desi hori nondik sortu zen ama naparra dut. Orduan gazteizko, Nafarroko herri horretako jaietan, guk hemen gurean txistuak ditugun bezala, beraiek dultzaina dauzkate. Orduan herriko plazan dantza egiten da, dultzainekin, eta nik ez dakit dana nahastu egiten dualako udan daukadan sentsazio eder horrengatik, udan herri horretan hain ondo pasatzeagatik, neuzkan emozio positibo guztiak dultzainarekin lotzen ditut. Nik dultzaina bat entzuten dut, eta sutzen naiz. Da, justo igual kontrakoa, aipatu zuen kontrakoa, jende bati egiten dio pixkat, altuegi edo timbrea zorrotzegi edo, niri kontrakoa, niri erakarri egiten hau. Justo aranoa. Bai, zutu modu honean. Piztu egiten zara barrutik. Piztu. Era bat. Motivazio olatua etortze zaio. Bai, dantzaria ere izan dakoa naiz, orduan, euskal dantzaria, orduan bai, gauza hoiekin, eta Errioxako, hainbat eta hainbat kantu ere bai gaitarekin jotzen dira, eta bai, asko gozatzen dut, eta asko mugitzen dira neskak hor dantzatzen dutenean, mugimendu asko dago gorputzean, eta niri horrek ere... Larrain dantza baino gauza ederra hori gutxi, eta nik asko gozatzen dute. Dultzainerokin asko gozatzen dut, egia da ikasketa prozesu komplexuko instrumentua dela, baina ez da bakarrik dultzaina. Bizilagun trompetista bat izan duenak ere badaki ze gogorra den, eta trompeta instrumentu zoragarria da ere, bai. Edo biolina, baina badute ikasketa prozesu nolabait esateko zailago bat, edo maila minimo batera, instrumentuari sonido ateratzea kosta egiten den instrumentuak dira. Gero instrumentu guztiak dira infinitoak ikasketa prozesuetan, nahi adina egon daiteke norbera, baina, piano bat jotzen den lehenengo momentua, pianoak teklari zapaldu eta tekla horrek soinu estandar bat ateratzen du. Kontrako efektua egiten du. Zenbat eta pianista hobeagoa izan orduan da jasangaitzagoa da pianista bat ikasten entzutea. Benetan, ez da broma. Maialen Tellabide, gure pianista, horrelako esaldiak esaten. Prozesu kontrakoa dauka, besten prozesu kontrakoa. Bado instrumentu batzuk segituan txukun xamar sona dezaketenak, eta gerora, asko komplikatu dezakezunak bizitza, eta beste batzuk beti komplikatzeko aukera izango dutenak, baina hasiera ere gogorra dutenak. Eta biolina gogorragoa da hasieretan, biolontxeloa baino, edo trompeta gogorragoa da saxofoia baino. Hor bado instrumentu batzuk, saxofoia hasieran ez da gogorra trompeta bezala. Beste gauza bada, saxofoi jole on bat balima daukazu etxean zurekin bizitzen orduan pianistarekin bezala gertatzen zaizula. Ez dut ez zerresango. Madarikatu egiten duzula. Bueno, beraz, Josune. Bai. Altxasko burgildu zinen, baina etzen nuen instrumentu bakar bat ere jo. Atean naiz kalejiretan, olentzero kalejiretan, San Anton egunekoan, bai. Hotzen ozerkin. Dultzaina, eta atabala, atabala be bai. Bai. Josune. Ni naiz multitask. Dituen abizen baino doai musikal gehiago ditu. Nik kursilista naiz, ikastaro pilo bat egin ditut. Pilo bat, kursilista total. Kursilista naiz. Hombre, kurrikulunean horrek baliorik balu, bai. Dakat superkurrikulum ikastaroz beteta. Eta bai, atera nintzen hainbat kalejiretan, gertatzen zaidana, esan dizuedan bezala, nik musika irakurtzen ez dakit, ez naiz, oso berandu hasi nintzen, orduan, zailtasuna aurkitzen diot hain azkar irakurtzeari partitura, ez? Eta orduan abesti batzuk buruz ikasten dituen, baina ere nik ez dakit fa baten soinua zein den. Ez dut, orduan nik asmatu ezaket,
zuen kanta bezala, postal kolekzionistetan bezala, do, re, mi, fa, sol, ez da hori. Orduan, claro, nik egiten nuen pixkat, ni joan, nola esan, holan ateratzen zitzaidalako, eta, kanta batzuk, errepertorio bat banuen. Eta gero afinazioari dagokionez, ordu erdiko klasea zen astean behin ordu erdi oso gutxi. Eta, claro, esaten ziguten ensaiatzeko etxean, nola, armairu baten kontra. Armairuko bateak ireki, eta ara bidalita soinua. Baina nik ere ensaio asko nuen egiten, Eta hala eta guztiz ere, irakasleak esaten zianagatik, nahiko afinazio ona neukan. Afinazio ariketa hauek, ordu erdiko hauek astean, dultzainarekin egiten zenituen Josune? Bai, egin behar ziren. Osea, ni ara joten nintzen eta jazten ginen ja jotzen. Baina gero etxean berez, ensaiatu behar zenuen pixkat, baina nik enuen egiten. Eta leta guztiz ere ondo, Goi mailako musikari batentzat afinazio ordu erdi lantzea kasu ez da asko, baina horrela bere kabuz pixkanaka eta instrumetorik ikasten ari den norbaitek astean ordu erdi eskaintzea afinazioa lantzeari, hain gutxi ere ez da. Badago jende. Berak esan du klaseak zirela ordu erdikoa. Klaseak. Bai, afinazioa ni ateatzen zitzaidan, berezkoa omen nuen garai horretan, Garai horretan berezkoa. Da, arazoaz ni ez. Esan Julen. Aldera bat ez jakintasunetik, zergatik armairuaren kontraritze hori? Josun ez dut. Bai, zarata, esan dugun hori, azkenean mugatzen delako, zuk bidaltzen duzu zure soinua armairura. Eta armairu barruan geratzen da soinu hori. Bai, efektu hori sortzen du. Ez, bizilagun komunitate guztiak ez du entzungo. Eta ere entzuningo du. Eta ere entzuningo du, baina lehortu egiten du reberra eta reflexioa hor geratzen dira, eta aparte, pixkat, azaskatzenako, bateria jola bali mazara, armario ondixen marra du sortarako, Julen. Baina, hori... Baita ere horrela soinu fidelagoa da, kasu. Ze espazioak askotan distortzionatu egiten dizu da, zure sentsazioa afinatuta zaudela, baina berez ez. Ordea, eremu lehor baten nahi baldin mazera jotzen, lehorra zenaet, xurgatu egiten dudako. Reverberaziorik gabekoa. Entzuten duzu dauna. Eta dauna desafinatuta dago, bere ala entzungo duzu. Eta orduan ikasten duzu horrela afinatzen. Bale. Zerbait ikasten dugu gaur ere. Bai, egun erik esan dugu zerbait. Goiuri, zeixilik zauden. Ze, por cierto, iten duela, brande, eske dultzainari buruz zergatik aritzarete. Ez, baina gauza bat galdetu nahi nizun. Ja, aprobetxatuta hemen irudia daukagula, eta horren bitartez ere konektatzen garela, eta ikusten diogula elkarri arpegia. Kuriosidade bat, zergatik induzue Maialenek eta zuk? Justo, ari ginela esaten eta musika tresna jotzen duzu, Josune, ibili zaete holan, zelan deitzen da hori? Zergatik induztu hau? Kirula egiten. Instrumentu ezberdinak. Bai, instrumentu ezberdinak probatzen ari ginen, eta niri gertatzen zait beti egoten naizela... Bai, Goiuri, bigarren kafean hasi zenean hemen, oi, barkatu. Ez, esan. Ez orain zuk esan. Ez moztu inauzu, garrantzitxo izango da esan nahi duzuna. Zuk esan Bartzenon esan barnu, baino disimulori gabe. Ez, esan barnu nik beti egin nahi dudanean, zerkako flauta travesera deintzen dan hori, egin behar duda lehenengo master bat kasi jakiteko, zein doan beste eskuaren gainetik, ezkerreko eskuaren gainetik. Esgintza egiten zaio neuronetan, pentsatzen, bai. Bai, toron hori egiten aritzen, iruditu zait Josune, aurrekoan esan izun, aritu ginen, zeini pegatzen zion txakurra ukitzea, zeini katu ukitzea, eta pentsatut, zuri, Josune, zuk daukazula, txirula... Baina zeharkako txirula... Ez que horregatik egin dizute galdera Goiuri. Horrekin lotuta, esan dut, aurrekoan nik neukan txakur bat, porque bai, osea, me pega, hola, nire arpeiak bat egiten duelako txakurrekin. Hori da. Eta, claro, justo momentu horretan, aritu garela galdera horri erantzun nahian, biek egin duzu holan, eskuekin alde batera eta flauta travesera edo egiten, eta pentsatu dut. Orduan ere, osea, nik egin dut asimilazio hori eta galdetu nahi nizuen eta konfirmatu diazu. Beraz, txakurra eta zeharkako flauta. Oso ondo. Perro flauta. Horra hor txiruelta. Txakur flauta da Josune Belez de Mendizabal. Josuneri gauza, pegatzen dizkete gauza asko. Josune, baita pegatzen dizu pila bat, txokolatea ez gustatzek. Hola, justo kontrakoa. Ja, baina zure aurpegiak dio, zure energia, daukazu, txokolataren aurkako energia daukazu. Hori izan dezaket? Osea, hori existitzen da?
Existitzen da. Jo, baina orduan horrek beste irakurketa badauka, Goiuri. Irakurriko nuke nik pentsatuta, neska honek pentsatzen du, nire nazela goxoa. Hemen gure lankideak guztiak giratu dira, Goiuriri begira, esan duenean daukala, Josunek txokolatea ez maitatzearen orpegia. Jendeak badauka horrela energia bat? Hori ez diate sekulan esan. Denetarik esan diate, Maitatzearen energia. Badaukat gazta ez maitatzearen energia. Ez. Ez daukazu. Vale. Oie, honekin aurrera egin behar dugu, ikertu beharko dugu gehiago. Hau da kontua, gero batzutan ez duzula asmatzen, ez? Julen oso birgo den bezala. Ni xilen hau, Gai, eta zu oso Geminis. Eta zu oso Capricornio. Bai. Eta ni zer naiz, venga ya. Oso Aries zara, Josune. Ez. Erabat Aries zara. Zearo Akuario da, Josune. Irukoak Ez duzu asmatu, ni naiz Cáncer. Behin etorri zen astrologian aditu bat bigarren kafera, eta saioa egin aurretik, Goiuri eta biok topatu gintun, eta norbaitek esan zion, bat Geminis zela, eta bestea Capricornio zela. Baina, nahastu egin zituen. Eta gero entrevista egin genuenean, sinesgarritasuna ere pixketor kolokan genuen, ze, karo, Goiuri begiratu esan zion, ui, zuzea Geminis, eta Goiuri ez, da orduan nahi begiratu nidun, da, ez zu oso Geminis, agambe, ja. Zodiakoa zitzigiten aritzea, azpitik dultzena musika honekin, ari zeu beratzen, zora. Josune Belez de Mendizabal segituan agortu hartzaitugu, ez dakit bigarren txiribuelta nor eskutan. Zenbat denbora daukat, Inigo? 4 minutu, ostras, eske ni naiz hori, kangrejoa, aurrera eta atzera, hori naiz ni, nahiko lunatikoa eta holako gauzak. Bueno, bai, zer kontatu nahi dizuet, pasaden astean, ostegunarekin batera, ospatu genituela, Alearen 10. urte urrena. Eta bikain izan ginela, izaskun arruen hortxe jai giroan, musika ere egon zen, Jon Basaguren igo zen oholtzara, zer eta Jonikasen abesti bat hartuta, duela 10 urte, Alea da Araban existitzen den gaur egun euskarazko aldizkari bakarra, astekaria da, eta Jon Basagurenek egin zuen duela 10 urte Aleari lotutako kanta bat, baina Jonikasen kantan oinarrituta. Eta hortxe ibili ginen jai giroan, eta horri lotuta esan dizuedan bezala, Arabako kaseta bakarra dana euskara hutsean, Arabakoa, zut esaten Euskal Herrikoa, berria ere baukagulako bertan, baina, Estitxu Ugarte, Lope de Arkaute, bertako kazetariak, pixkat ikerketa egin du, Gasteizen noiz eta ze aldizkari egon diren euskeraz egin direnak, eta, hemen Alea baino lehen bazegoen Geu aldizkaria, horiei ere oroigarri bat eman zitzaien, hainbat urte ibili zirelako euskarazko kazeta honetan, baina, igual pixkat 4 minututan kontatzekoa ez da, baina karriko dut igual astelenean edo egokitzen zaigunean igual beste datu batzuk, ze interesgarria da, ze kazetak egon ziren 1800 eta holan ari gara, 1886ko urteetan, nola idazten zen, bizkaitarrez idazten zen, nolaz ba, eta zeinen poema ere aurkitu izan da bertan, Rafael Albertiren poema bat euskaratua argitaratu zena aldizkari horretan. Ez du honek esan nahi Rafael Albertik euskaraz egin zuena, baizik eta norbaitek hartu zuela eta euskaratu zuen. Eta, holaxe, pixkate Alearen aitzakiarekin ekarri nahi nituen olako aipamen batzuk, atzera eginda historian zen olako euskara ibili den prentxan Araban. Baina, aukera izango dugu pixkat gehiago igual sakontzego aurrerago, edo ez. Hombre, aukera izan beharko dugu, Josune? Bai, nik uste dute honek merezi duela, dia gauza bitxi batzuk, artikulo guztia irakurtzeko dago, Alean, tanta batzuk basamortuan esaten du, eta aipatzen duena da hori, eskasak eta anekdotikoak zirela euskarazko kazetaritzako aurrekariak Araban, baina, aldizkari batzuk izan zirela, eta bertan Rafael Albertiren poema ere agertzen dela. Josune Belez de Mendizabal, placer bat, eta uste dut datorren astean, ez? Aste pare baten ikusiko dugula berriro elkar. Banoa, ahotsa deskantzatzera pixkat, eta bueltatuko gara, bai? Zaindu ahotxoki, finatu dultzainak, Bez, zaitateratzen, gaur ez. Vale, agur!
Goizeko 11:21 minutu ditugu eta Maialen Tellabidere preste gurean, urrengo 30 minutu hauetan, gai korapilatxu ez dut esango, azterketa giroan edo murgiltzeko, ez dakit gaur galderarik erantzun beharko dugu, baina segituan deskubrituko dugu. Gaur ez dago galderarik, Maialen? Ez gaur ez. Ados, gaur ikastera gatoz, baina azterketari gabe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kaixo. Tira, eduki bikoitza dakar Maialenek, gaur abiatuko dugu eta datorren aste artean jarraituko dugu. Beraz, hasiratik hasiko gara. Maialenek ekarri du premisa bat. Bai, teoria bat ekarri dut. Premisa nahiko kuriosoa da. Nahi zutzuk irakurri da, nik? Nik irakurriko dut, usten diazu? Bai, noski. Musika komertziala eta Kim Kardashianen etxea produktu mota bera eta kontrakoa dira. Hori da, bai. Errepikatuko diot entzuleri. Musika komertziala eta Kim Kardashianen etxea produktu mota bera eta kontrakoa dira. Bai. Ulertuko duzuen bezala, teoria hori azaltzeko, gauza asko aztertu behar ditugu, eta pixkat atzera, desente atzera inberdugu, konkretuki minimalismo musikalera. Baina gehiago esango izuet, arkitekturarare jo behar dugu, modernismoa esplikatu nahi dizuet purtxo bat, bakit nire terrenotatik kanpo nagola, baina informatu naiz, asko interesatzen zait arkitektura, saiatuko naiz aldik eta ondoen esplikatzen. Saiatu egin naiz. Kontua zergatik jo behar dugun modernismora. Modernismoa artearen alor guztietan emantzelako, arkitekturan barne, eta musika eta arkitektura oso antzekoak direlako. Bestalde, naiz eta modernismo musikalean korronte asko dauden, minimalismo musikala eta arkitektura modernista pentsamendu korronte berdinetik datoz. Eta azkenik oso gutxitan kointziditzen dute historian zehar musikak eta beste edozein arte motak. Orduan horreitik jo behar dugu modernismora. Gogoratzen abenduko 2 programa jasangaitzoiek musika jasangarri hori entzun genunean da hori guztia. Garai hortara itzuli behar dugu, baina lasai egon ez dugula musika hori entzungo, bizik eta Bigarren Mundu Gerran ondoren etorri zen korrontearen inguruan. Korrontetako bat dela minimalismoa. Baina tira, kontua da, musikan aldaketak dauden bezala, Bigarren Mundu Gerraren ondoren, arkitekturan ere aldaketa sakonak etorri zian. Modernismoa deitzen den mugimendu batetik. Hau izan da, denok dakigu ez, 50 markadatik aurrera. Mies van der Rohe edo Le Corbusier bezalako arkitektoek etxe bizitza mota berriak proposatu zituzten, eta Le Corbusierrek konkretuki etxe bizitzari deitzen dio bizitzeko makina. Ez dakit hau sonatzen dizuen guzti honek? Bai, Le Corbusierretaz behin hemen aritu zitzaigun kanpotiarrak sekzioan Anelizebi. Argira, primeren. Orduan bakizute zerri buruz hain izan. Eraikuntza industrializatu egin zuten, erabili zituzten altzairua, zemento armado, ez da egin nola da hori euskeraz? Zementu armatua? Porlan armatua? Eta beira, 3 elementu horiekin etxe bizitzak eraikitzen hasi zian, eta etxe bizitzak ez zirenak, baina gu etxe bizitzetan zentratuko gara. Eta kontua da, dekorazioa eta ornamentuak atzean utzi zituztela, linea puroak egin zituzten, linea zuzenak, angelu zuzenak, forma geometriko oso sinpleak, lauki zuzenak, karratuak eta horrelakoak, eta diseinu orekatu eta harmonikoak egin zituzten, oztopo bisualik ez daukatenak. Nahiko erresa da desberdintzea gaur egun, ikusten baldin badago edifizio modernista bat, ze normalean dituzte pilareak, ez dauzkate karga hormarik,
bai, lehenoko etxe bizitza zaharrak dituzten hori, horma handi lodi hoiek eraikuntza sostengatzen dutenak, bai. baizik eta pilareak dirala, zutabeak dira. Beko solairua librea eta diafanoa izaten da, zuloz betetako fatxadak dituzte, argi naturala sartu dadin, eta precisamente argia erabiltzeko leio panoramikoak edo oso leio zabalak izaten dituzte, gero kristalera handiak garbitzeko, pues ez dutena imaginatu nahi, zema demora tardatzen dan, baina bueno. Eta etxearen sabaia ere funtzionala izaten da. Igerilekoa dela, jardin bat dela, nahi dezuna terraza bat. Bestalde, etxearen hainbat elementu automatizatu egiten dira. Ateak, elektrodomestikoak, gara hontan datozela oso fuerte, hori aurrerakuntza teknologiko guztiei esker, ezta? Hago pelikula bat, Jacques Tatirena, uste dela, Leonkle deitzen dana, eta bertan azaltzen da etxe tradizional bat eta etxe modernista baten arteko diferentziak nola egiten duten talka Parisen. Gizon baten bitartez ez dakiena nola bizi etxe modernista batean, eta baita ere etxe modernista batean gertatzen diren egoera absurdoetaz, absurdoen inguruan hobeto esan da, kritika edo, kritika ez da... The House izan daiteke pelikula? Mononkle. Mononkle hori. Ez que zenekin zan Leonkle edo Mononkle. Mononkle, baina ingelesero The House bezala itzuli zutela. Ondo izara. Pelikula hortan hori, erakusten dute ez talka kultural dagoen etxe bizitza zaharren eta modernisten artean, ez? Osea, ez bizitzeko modua ere aldatu egiten da, ja ez da etxe bizitza bakarrik, bizik da makina bat, bizitzeko makina bat. Tira, musika minimalistak ere ezaugarri antzekoak dituela esango genuke, arkitekturatik soinura estrapolatu daitezkenak, entzuten ari garen bezala, egitura simpleenak erabiltzen dira, adibidez, sinfonia batek duen garapena 40 minutukoa, ordu bete eta pikokoa dela, gauza asko gertatzen dira, sinfonia klasiko baten. Ordea, musika minimalistan, asko jota igual bi edo 3 zati ezberdin daude, ez daude gehiago. Bestalde, abstrakzio eta vanguardismo kutsu guztiak kentzen zaizkio, alegia. Modernismoa aztertu genuenean hemen, abenduan, hitz egin genuen nola musika itxusia egiteko joera hori zutela, ez? Edertasunaren printzipioak atzean gehatzen ziala, beste zerbait egin nahi zutela, minimalistek ez dute horrekin jokatu nahi, eta ez, zerbait diatonikoa, orekatua, belarrientzat, lasaigarria dena hori nahi dute. Osea, justu hori, vanguardistekin guztiz desadostasunean daude. Hori bai, naiz eta desadostasunean dauden, adorno apainkuntza guztiak, apaingarri guztiak, kanpora, ez ditugu behar. Eta egitura harmonikoen errepikapen entengabea dago, patroi erritmikoena baita ere, bukleak eta noten luzapenak. Entzun dezakegu hor Monday, dela Ludovico Einaudiren piezatxo bat, hasieran entzungo duzu zen material musikal dagoen. Eta hori da dagoena. Lehenengo zatia entzungo dugu. Hasiera honetan entzun dezute, ez dakit aian jabetu zareten, baina denbora guztian berdina entzun dugu, melodiaren variazio txikienarekin, kontua da, melodiaren nota hoiek guztiak, akordearen nota diatonikoak direla. Osea, ez dago ezer kontraesanean jartzen duela, edo disonantzia nabarmen bat egiten duena. Goiuri adibideztuk, ez dakizula esaten zerbaiten sostenido mayor, bemol, ez dakizer, zuri ze transmititzen dizu honek? Lasaitasuna. Lasaitasuna, baiz, dana dago
orekatua ez dago ezer. Bai. Neri adibidez pertsonalki, nola, ni banagoen agian ohituta beste musikan mota batera, nahi honek aspertu iten hau. Oh, wow. Nahi honek aspertu iten hau eta oso urduri jartzen hau. Ze ez da ezer gertatzen. Osea, hor dago asuntua. Osea, nola denbora guztian berdina den eta nire belarriak badakien identifikatzen denbora guztian berdina dela, nahi aspertu iteit, badakitze demontre entzungo deten. Ja. Orduan, nik hau entzuten baldin badet, izan behar da de fondo jartzeko eta ez pentsatzeko. Osea, entzuten nagoena ez pentsatzeko. Baina ez aztertzeko zer ari den gertatzen. Hori da, bai, osea, ez dut entzuten hau interes musikalarengatik, baizik eta, pues hori, momentu lasai bat nahi baldin badet pentsatzera eramaten ez nagoena. Berez, musika honen helburua ez da hori. Musika honen helburua beste dozein musika bezala da, sentimentuak transmititzea, da entzulearengan sentimentu horiek sorraraztea. Baina nere kasu konkretuan, nerekin ez dute lortzen. Baina, bueno, pa gustos kolores esaten dana. Ulertzen dut Maialenek dion hau, eta oso posizio ezberdinetan gaude, ni minimalismoaren eta gauza previsible, simpleagoen zaleare banaiz, baina egia da, Ludoviko Inaudirekin konkretuki pasa zaidela, ez, deskubrimendua, eta nolabait bera etortzea berarekiko interesa edo, bai, pixkat neri negatzen nau. Ludovikokin pasatzen zaitena bat entzunda, danak entzunda dituzula. Guztietan formula oso antzekoak. Bai, progresio harmoniko oso antzekoak dira. Oso antzekoak, eta baliabide erritmiko baitare oso antzekoak eta oso errepikakorrak. Subdivisiora pasa, bai, pixkatu da. Baina egia da, minimalismo guztia ez da berdina, noski, eta mugimendu zabala da, aurrera entzungo dugu, baina tira, inigo posible ez, Monday abesti hau bigarren minututa erditik aurrera edo jartzea? Bai, noski, aritu gara lehenengo 2 minutu horiek entzuten gutxi gora bera, eta bigarren minututa erditik aurrera, hemen murgiltzen da. Bano, harine saiatzen behar bezala egiten, orain bai. Barkaiaz, Ez ezer pasatzen. Esplikatzen dizuet ze gertatzen den hemen. Batek agian pentsatu dezake, abestiaren beste zati batera iritsi gea. Ez. Gaude hasierako berdina egiten, baina erabiltzen ari den teknika da gehikuntzarena. Alegia, material musika berdinarekin, nota gehiago jotzea, baina zure akordea baldin bada fa sostenido menor dela kasu hau, direla fa sostenido la eta do sostenido, berak egiten duena da pianoaren 88 tekla horietan dauden la, fa sostenido la eta do sostenido gehiago erabiltzea. Ez dago ezer berririk egiten duena da subdivisioa gehiagotu. Ta jazta, baina ez du informazio musikal berririk aportatzen. Eta gainera erabiliko du, hasieran erabili duen progresio berdina. Ez du aldatuko, osadia, ez dakidian 4 akorde abesti osoan, eta dago buklean behin eta berriro. Subdivisioak gehitu esaten duenean Maialenek, lehen balimaz egon tarara, orain dago tarararara, igual dira, nota bikoitzak tempoan. Bai, kasu honetan hirukoitzaz egiten du 3 kontra 2 deitzen zaion gauza bat, baina da igual, polirritmia txiki bat egiten du, edo zein abestitan entzun daitekeena, ez da ezer berezia, baina hori da musika mota honen helburua dela, oreka bat mantentzea, lasaitasun bat transmititzea baita ere, ez dakit, da hori, oso informazio gutxirekin zerbait esatea. Oso gutxi erabiliz. Oso material musikal gutxi erabiliz. Eta Ludoviko Inaudi bezalako artista batek, eta badaude gehiago giro hauetan musika sortzen, eta formula horren jarraitzaileak dira, eta formula hori ustiatzen dute azken mugeraino. Bai, eske hor dauka abilezian ikuste, gauza gutxirekin asko esatea oso zaila da. Hauen lema, ez da betikoa de menos es más, ez gutxi gehiago da. Bai, baina nere iritziz gutxi da, eta asko da. Ez dakit nola esan, igual agian arrazionalegian izelako gauza hauetarako, baina berez hori da. Esan bezala, musika honen helburua azken finean da hori, musika izateko behar duen minimoarekin sentimenduak transmititzea. Entzun dezakegu First Light, Brian Enorena, nere iritziz hau da adibide ekstremoenetako bat.
Barkaiazue, baina sistema estabil behar luken bezala. Eta Brian Enoren First Light entzungo dugu segidoan, baina ez nahi genuken abiadura edo zorroztasunean. Esplikatzen dizuet bestela zer entzungo dugun. Hementxe dago. Vale, primeran. Batek pentsatu ezake meditaziorako erabiltzen den musika pieza bat dela, edo horrelako zerbait, baina nabaritzen bali mazute ez dago perkusiozko instrumenturik, melodia argi bat ere ez dago, daude soinu, daude nota printz batzuk kolorea ematen diotena asuntuari, eta batez ere ambientea sortzen dutena, ez? Ambient musika hemendik datorrelako baita ere. Brian Eno hontan da, nengatik da ezaguna batez ere hasieretan, baina orain esplikatu nahi dizuet, precisamente, zein artista esanguratsu dauden, eta ze garapen ezberdin eduki dituen minimalismoak 20. eta 21. mendean, ze dirau. Minimalismoak dirau. Beste hainbat genero bestela. 1948an, Lamont Young iruditzen zitela oso izen guaia eta raroa, bi gauzak aldi berean, Lamont Young trio de cuerdas ditzen den pieza bat estrenatu zuen eta konsideratzen da lehenengo lan minimalista. Ez dizuet esteka jarri hau entzuteko, ze jasangaitza da. Osea, entzun unien izan zen, hau ez dut jarriko, ze jendeak pentsatuko du irratia ondatuta dagoela, horrelako zerbait, ze bada, biolin soinu bat, igual minutu batez, soinu bat, osea, luzea. Zinik egin duen. Ja. Ze pasatu da? Nik nahi non violin bat egin, baina ez tarri engantzatu egin zait, horren atera dara como... Ostras, chaval. Bueno, fail. A ver. En fin. Bestalde, Lamont Young atzen utzita, nik uste ezagunenak, eta batez ere filmetan entzun ditugunak pila bat, baina gian ez garena jabetu erain arte, Philip Glass, Steve Reich, Michael Nyman, Jan Tiersen, Ludovico Einaudi, aipatu duguna. Guzti hauek ezagunak egingo zaizkizue, hori filmetan entzun dituzuelako, adibidez, The Truman Show, 1988koa, Amelie mitiko, tirori, tarira, toraro, Jan Tiersen, nazkatuta nagoa besti hortaz. Eta Goodbye Lenin baita ere, adibidez, eta beste asko, adibidez, Intouchable, pelikula frantzesa, Intocables. Hor badaude, guztia ez da Ludovico Einaudirena, baina badaude hainbat pieza Ludovikorenak, eta badaude hainbat pelikula gaur egunean, esango nuke musika minimalista egitea, nahiko errekurso zinematografikoa biakatu dela, ze ambientea jartzen dio irudiari. Nola ez du haukan informazio asko, ez da musika bat abasaiatzen duena, protagonismo hartzen duena, beraz ambientea jartzen dio oso ondo estenari. Nik uste horregaitik erabiltzen dela batez ere. Jakin beharra dezute minimalismoa New Yorken garatu zela batez ere hasieran, eta rock taldetan eragina izan zuela, adibidez The Velvet Underground taldearen lehenengo diskan, gero talde horrek beste bilakara bat izan zuen, baina lehenengo diska rock minimalista moduko zerbait dela esaten da, baliabide gutxikin egin da, baliabide musikal, horrek ez du esan nahi txarra denik, bakarrik material gutxi erabiltzen dutela. Eta baita ere Brian Wilsonen The Beach Boys taldearena, naiz eta talde hau Los Angelesen zentratuta egon, dira, informazioa alde batetik bestera doa, inolako arazorik gabe, eta Brian Wilsonen gana ere iritsi zan garai hau, musika hau, 60ko hamarkada da, garai psikodelikoa eta gauza guztiak, eta urteak aurrera joan ala, 60ko hamarkadan Alemaniara iristen da. Eta arrakasta handia izaten du. De hecho, mugimendu artistiko oso kuriosoak ateratzen dian mendik, adibidez, krautrock deitzen dana, investigatu nahi dut, pixka bat entzun dut, atentzioa deitu dit, eta pixka bat investigatu nahi dut, ze daukaten irudia oso rusoa da, oso sovietikoa da, eta interesa daukatea ze harreman dagoen gauza hauen guztien artean, zen ikuste badagoela hor zerbait, eta batez ere teknoa dator minimalismotik.
Kraftwerk deitzen den talde bat, izan zen nola prekursorea, ez dakit, ino aukera daukagu Kraftwerk entzuteko apurtxo bat, jakin dezazuen zerri buruz hain nahi zen? Bai, noski, zuk eskatu eta nik emango izut. Bideojokoak. Aurreko pasarte hori pixat orkestrala zan, baina... Bai, niriko gorarazit La Naranja Mekanika pila bat. Bai. Osa, hemen ja, jazta hemen gatzen ja. Osa, bestia, ez da askoz durrutiago jungo, Osa, hau, minimalistak ez du esan nahi energia ez daukanik. Osa, honek badauka energia. Gehiago da errepikakorra, ez egitu da errepikakorra. Da, material musikal gutxi erabiltzea, sarritan errepikatzen dezuna eta buklean doana aurreraka denbora guztian. Hori da guztia. Musika progresiboan ere evoluzionatzen du. Badiez 1973ko Tubular Bells. Nola zentzen nuntzuk, Julen? Mikel Zelaizar. Michael Fieldena. Lehenago ere aipatu nizuen, Tubular Bells. Tubular Bells... Horretaz bai gogoratu. Txorradak gogoratzeko bilezioa. Naiz eta Tubular Bells ez den pieza bat minimalismotik edo jaio dena argi eta garbi nabaritzen dira influentziak eta eragin guzti hauek. Esan behar da Tubular Bells diala bi pieza, ez? Bakoitzak 20 minutu edo 40 minutu ez egiten bat irauten duen, musika progresiboa da eta sarritan aldatzen da eta iasan Tubular Bellsen material musikal ugari dago, baina egia da errepikapen hori behin eta berriro erabiltzen duen zati horietan, agian zati horiek 7 minutu irauten dutela. Esplotatzen duela maksimora errekurso musikal bat, eta horrek egiten du minimalista bilakatzea. Gehiago, adibidez David Bowieren 74ko Low diskan, David Bowie gaukiztun Berlineko trilogia deitzen den hiru diska, eta horietako batean, lehenengoan Low deitzen dena, badaude 3 abesti nik entzun ditudanean, konsideratzen ditudala, tekno eta minimalismoa bateratzen ditun zerbait, Warsaw Weeping Wall edo eta Subterraneans. Eta 78an, obra oso garrantzitsu bat estranatzen da, dela Music for Airports. Aeroportutako musika, Brian Enorena, genero berri bat ekartzen duena, dela ambient musika, eta hemendik beste hainbat aterako direla, New Age, Chill Out, eta olako zakizen bat... New Age, Chill Out! Zina ez derrezan hemen. Bai, esan daiteke baino, arriskuarekin beti. Bai, da gaur egun musika elektronikoa dakagu, eta bukleetan oinarritzen dena sekuentziekin. Eta gaur egun artista bat ezaguna dena, James Blake minimal teknoa ere garatzen duena. Eta paradoxikoki gaur egun entzuten dezun musika komertzialean minimalismoak bere biziko eragina dauka. Esan behar ondan esan dut. Oso ondo. Gozo asko esan dituzu, guk hemen prozesatu ere egin beharko ditugu, ez da erresa informazio guztio. Gogoratu zein den premisa.
Kim Kardashianen etxea eta musika komertziala produktu mota bera eta kontrakoa direla. Oraingoz esplikatu dizuet, nondik datorren hau guztia, dela arkitektura modernistatik eta musika minimalistatik. Urrengoan, pues, esplikatuko dizkizuet, hauen 21. mendeko garapena zein izan dan eta nola iritsi naizen konklusio hortara. Nik Kim Kardashianen etxean pentsatzen dudanean, beti atorkit irudi bat burura eta nahiko gogorra da. Zer, saxofonista honen? Kenny G saxoa jotzen izan haitzeko. Zut Kenny G ez duela aspaldi jo armarioko ateak irikita armarioaren kontra eta lehor. Ez lehor, ez desde luego. Kim Kardashianen etxetik abiatu, Le Corbusierren arkitekturatik pasa, Brian Eno eta beste hainbat artisten minimalismo eta bestelako jarrerak igaro, eta iritsi gara Billie Eilishen hauzen naizera. Gauza txiki bat esan orain arte zeten aipatu, musika minimalista naiz eta simple izan eraikuntzan, ejekuzioan ez da bat ere erresa. Zenbat eta elementu gutxiago euki, ordun eta gehiago nabarmentzen dira akatsak. Eta ordun benetan pulkroa izan behar duzu eta garbia izan behar duzu pieza minimalista bat jotzen, eta oso zehatza. Ordun simplea izateak ez du erresa bilakatzen. Hori argi utzen nahi nun. Maialen Tellabide agurtuko dugu Billie Eilishen kantu honekin, eta zuek ere agurtuko zaituztegu bihar gehiago mentxe bigarren kafean, eta bigarren kafean zuekin aritzeko bihar eren egun taldeko kideak izango ditugu gurean elkarrizketa akustikoan, Gartxotun Zainletonaren proposamen musikalak ere izango ditugu, eta gainera kontatuko dizuegu nola harremandu, kontatuko dizuegu, ez dakit. Hausnartuko dugu, posizio politiko oso kontrakoak dituen norbaitekin bikote harreman bat izatearen inguruan. Nazu bihar etorretartu behar Maialen. Nahiko landakatea. Julen Goiko Etxarbegozo, datorren ez da inoiz arte egiazen. Eta inoiz ikusiko zaitugun berriro astelenean. Lehenago bazara hemen, ostegunean. Ostegun izeneko saio berezi egingo dugu hemen bigarren kafean, eta zuzenean kontatuko dizuegu, Tolosagoin jauterietatik, txupinazoa, eta bestelako xehetasun ugari. Goiuri ez Zarandia ez da gurekin egon ostegunean, baina bihar bai. Yes. Bihar arte. Bihar arte. Eta Maialen Tellabide datorren aste artean jarraituko dugu minimalismoarekin, eta batez ere aklaratzen ze pasatzen dan Kim Kardashianen etxearekin. Hori da, bai. Eskerrik asko Maialen. Horretik, zaindu. Entzuleok bagoaz bihar goizeko 10:05 hemen izango gara gu egunero bezala bigarren kafea hartzeko prestorain informazioaren txanda, hemen naiz irratian bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.